ezinik eratzen dira. Ezinbeste hitza ere alaxe osatuta dagoela dirudi. Adibidez ere molde horretakoa da, eta aurrez, eta berez, eta favorez, eta funtsez, eta gehienez, edo gutxienez. Baita ere alabearrez, eta honen bestez, eta kolpez, eta nekez, eta suertez, eta tanpez, eta zinez, eta beste asko. Zer ikasi dugu gaur? Zer ikasi dugu gaur? Zorionez, adverbioak eratzeko formula erraz askoa dela ez atzizkia baliatzea. Egunez eta gauez, horiek biak ere adverbioak dira, ezta? Bai, pozez eta saminez bezala, edo negarrez eta barrez. Ze formula praktikoa, aizu? Mesedez, eman egizkidazu beste zenbait adibide. Entzutez eta ikustez berehala antzemango dituzu zeuk. Etxera itzuliko naiz nerea, gosez eta egarriz nago. Bizikletan joango altzara. Ez, gaur oinez, urren arte. Adio, Ander. Adi eta Ari. Euskara lantzeko naiz irratiko podcasta. Ander Edo eta Nerea Arriolarekin. Adi eta Ari. Egun honen entzule berriz ere, goizeko 7 ditu, ekainako 27 eguna du ostirala da. Ongi etorri naiz irratira. Eguneko albiste garrantzitsuak errepasatzeko tenorea dugu, eta lehenik eta behin lankidetza publiko-pribatua oztopo nagusi dutela bilduko da gaur Euskal Autonomia Erkidegoko osasun mahaia. Lakuako gobernuak gaur bertan itxi nahi du akordioaren adostasun zabal batekin. Alberto Martínez, osasun sailburuak, adostasun zabal batekin akordio lortzeko helburua mahai gainean jarrita duela esan du. Las 24 líneas de trabajo han sido aprobadas por unanimidad en unos casos y por amplia mayoría en otros. Eta orain, puntu honetara iritsita, garaia da, Eusko Jaurlaritzak osasun sistema publikoarekiko konpromisua hartu eta herritarren mandatua edo agindua betetzeko asmoa duen edo ez, jakiteko. Nerea Kortajarena EH Bilduko legebiltzarkidearen hitzak ziren horiek eta entzun dugun moduan osasun sistema publikoaren aldeko apustua egiteko unea dela esan du. Bada labeza osasun itunaren ostiral honetako azken bileran izango. Politika privatizatzaileak kanpoan uzteko asmorik ez du Osakidetzak sindikatuaren ustez, eta hori baterezina da osasun sistema publikoaren aldeko apustuarekin. Garbiñe Aramburu. Que no ha habido ninguna voluntad para abordar el cambio profundo de políticas que requiere Osakidetza. Y por esta razón... Etxebizitzaren lege reforma izpide jarraian, EAJak eta PSek babestutako etxebizitzak egiteko erreserba gutxituko duen lege reforma tramitatzera onartzeko bere haien gehiengoa baliatu dute. Eneko Anduezak horrela azaldu du. Con toda una generación. Esta ley es todo eso y nace de dos convicciones. La primera, que la vivienda es un problema que tiene solución, y la segunda, que las cosas tienen que cambiar en este país y nosotros estamos dispuestos a cambiarlas.
EH Bildu beraldetik kritiko agertu da. Xabier Astigarraga. Lege hau kontrarreforma bada 2006ko legean jasotako hainbat neurri de facto indargabetuko dituelako, baina ez soilik 2006ko legean, inkluso 1994ko Maturana Kontseilari Sozial. Espainiako Konstituzio Auzitegiak amnistia legeari oniritzia emanda, orain berau Carles Puigdemont Kataluniako presidente ohiari aplikatzea falta da. Carlo Gonzalo Boye da bere abokatua. Coherente simplemente porque ellos han declarado que la ley es constitucional, que se enmarca dentro del ámbito no solo constitucional, sino también del derecho europeo. Nazioarteko kontuak izpide aipatu behar dugu Israelek Palestinar lur guztian jarraitzen duela erasoekin. Gazan ez ezik Zisjordanian ere bai. 2023ko urritik 60tik gora landa eremuko komunitate palestinar desagerrarazi ditu Israelek. Bitartean Gazan beste 59 hilako eragin ditu Tel Avivek. Horietako 18 irin bila banaketa puntu batera joan zirenean. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Informazio praktikoari dagokionez, aipatu behar dugu errepidetan lasaitasuna dela nagusi, beraz azken orduko eragozpenik ez, Iker Ribaruzen eskutik eguraldi prebisioa. Eguraldi eguzkitsu eta egonkorra nagusituko zaigu ostiral honetan, baina jada bero egiten hasia izango da bereziki lurraldearen hego isurialdean. Goizean behelaino pixka bat agertuko da barnealdeko bailaretan, baina eguzkiak oso azkar xurgatuko ditu eta segituan zeruan urdina nagusituko da eta giro eguzkitsua gozatu ahalko da. Eta arratsalde partean, mendi kontraren batean eta kostaldetik gertu hodei baxuren bat edo beste agertuko bada ere, zeruan urdinak nagusi izaten jarraituko du eta eguraldi eguzkitsu eta ederra nagusituko da. Haizeak goizean aldakor xamar joko du, kostaldean hego ukitutxo batekin, arratsalde eguerditik aurrera hobe esan da. Ipar haizea lurralde osora zabalduko da. Eta ego isurian bolada biziak utziko ditu, bereziki Nafarroa erdi eta egoan, temperatura minimoek bera ingo dute eta goiza desentez freskoagoa izango da, 11 eta 18 gradu bitartean errendituko dira minimoak, maximoek aldiz gora ingo dute, baina goraka dau handiago izango da ego isurialdean eta bertan jada bero handi xamarra izango da, Kantabriar isurialdean neurriko beroa izango da, 23 eta 28 gradu bitartean errendituz temperatura maximoak ego isurialdean aldiz, 29 eta 30 gradu bitartean errendituko dira, temperatura freskoenak Bizkaiko kostaldean emango dira, altuenak aldiz, Erriberan. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Zazpiak eta 20 minutu direnean entzule, eguraldia izango dugu izpide, gure tertuliakide den Xole Agirrerekin. Egunon, Xole, zer moduz? Xole, hor zaude? Bueno, arazoren bat dugula badirui, jarraian beste saiakera bat egingo diogu bitartean, Gorka Urbizuren kolore bat. Haren falta ere, gorri bat itxasoan zabaltzen berde eta urdinaren kontrakoa da azaleratzen den
Bada, Sole, egunon, zer moduz? Egun denoi ondo. Ondo. Berokin, bai. Kontatuko diguzu nola argitu duen egunak Irun aldetik? Oain Irunen daukagu 17 gradu. Odei batzuk dire, baino giro oso ezea dago. Bale, ados, Iker Ibarluzeak kontatu digu eguraldi prebisioan astebururako bero boladak edo bero bolada datorrela, beraz bero handia izango dugun, kostaldean ez du barnealdean egingo duen bero adina egingo, beraz behintzat Sole ez dakite zein plan dituzun astebururako, baino beroa izango badare, badirudi ez dela bero handia izango kostaldean. Bueno, baino guk lasarten daukagu jaiak, eta gure taldea atzo bota genuen txupinazoa, eta igandean daukagu programa bat, udaletxea egiten dula, eta, egin behar, neri eta lagunari omenaldi bat. Beitu? Bai, ezke gea talde bat, eta daukagu gutxi gora bera, 80 urte, eta gea 60 urte talde berdina daukagula, eta edoten gea jaian, eta ez dakit inauterian, eta hola beti gea talde hori, eta omenaldi bat egin duten guretzako urte hontan. Bide batez, Sole naiz irratiko lantalde osotik zorionak eta gozatu omenaldi horretaz. Esan diguzu lasarten izango dela, ezta? Bai, lasarte horian, bai. Eta zein egunetan? Egin genuen atzo 12 txupinazo aurrentzako, 7 jende generalan, eta igandean ordu batean, kultura etxean egin behar dute, ez dakitu indikan zein behar dute guretzako, baino omenaldi handi bat egin behar naude. Denentzako, talde osoa. Bada, disfrutatu, lasarte horian aipatuko dugu orain 17 gradu egiten dituela, bihar ekainaren 28an, larun batarekin 26-27 gradu inguru izango dira, eta igandean bai beroak edo bero gehiago egingo duela, esaterako 30 gradu. Sole, aipatu nahi nizun ere, NATOn defentsa gastuetan inbertitzeko barne produktu gordinaren 5% inbertitu beharko dutela estatuek, eta gai honek zenbait protesta eragin dituela gure herrian, Euskal Herrian, ez dakite zein da zure iritzia? Gauz bat, nik ez dut ulertzen Europa berrarmatzearen aurka ni nago kontran. Hori bakearen ordez, gerra prestatzea ez da politika ona. Erabat ados, Sole. Beti esaten dugu, gerra 4 pertsonak antolatzen dute, eta gero 1000 lagunak ordaintzen dute. Hori pasada beti. Eta gertatzen ari dena, zertxu gabea da. Egia esan, gure bizitza lanean eman dugu, eta ez digute bakean bizitzen urtez gure zahartzean. Hori da negozio bat, baino ez da bakearen kultura bat. Ni nago kontran. Eta azten dite bildurra jartzen jendeari ezin duela ordaindu ez dakit pentsioa, servizio sozialeak, kultura eta hola. Eta hori sumatzen dela, ez dela politika ona, baino da politika 4 pertsonan. Hori dire diktadura mundialak. Niretzako, Bai, nik erabate ados nago zurekin, Sole, bada ondo bare dituzu 7:13 minutu direnean, hemen utziko dugu gaurkoa, asteburu ona izan, asko gozatu esan bezala Sole lasarte horian eta egingo dizueten omenaldiaz.
Mil esker denoiri. Bueno, ahora arte. Bale, agur ondo pasa. Fes una foto del terrat que des d'aquí es pot veure Mart. La roba estesa al meu agost, un camp d'espigues i cargols. Esperarem que passi el fred i sota l'arbre parlarem de tot. Un bioritme elemental, un mar d'antenes i animals. Els astronautes volen baix, els núvols passen com qui no diu res. Amb les butxaques a les mans caminarem els passos d'altres peus. Esmorzarem pa amb oli i sal, ho vestirem amb unes copes de vi. Deixem davant de la ciutat, la tarda és llarga i potser més. Zazpiak eta laurden jotzea, raipatu behar dugu abuztuaren 29an Ekitzaren disko berri bat izango dugula eskuartean. Iurgi Ekizak iragarri du ostegun honetan musikaria saioan. Irailaren 18an abiatuko du bira Bilboko kafe antzokian eta Euskal Herriko azken kontzertua urriaren 28an Baionan izango da. Tartean 20tik gora emanaldi eskainiko ditu. Iker Gurrutxagaren izandako elkarrizketan lehen aurrerapen bat ere entzunal izan dugu. Gora Negarra izenburua daramana. Entzun ezagun Iker Gurrutxaga eta Iurgi Ekizaren arteko elkarrizketa. Bueno, alako doinu udatiarrak, hemen, lasaiak, baina udatiarrak horiek aurkeztera datorrelako gaurko honetan, nor? Eta Iurgi Ekiza, Iurgi, eguerdion. Zer modu zaude? Ondo, ondo. Eguzkia zoko etxatzen. Bai, ez da. Egin hauetan, bai. Bueno, akaso azparren bero. Bai, azken egunetan oso bero egin du, bai, animalikoa. Nori berri hona da uda hontan, aste buruntan HZ Festivala baita, eta beraz horrela mantentzen bada, haientzat bikaina eta guretzat ere bai. Bai, noski, HZ-arentzat uraldia oso garrantzitsu izaten delako ona izatea. Bueno, esan du moduan, bueltan zatoz, egia da, egin duzula, soinu banda baterako edo nora kantu egin zenuela, gero Euskaraldirako ere gure bazterraken bertsio bat egin zenuela, zure kantuan sartu aurretik hitzez pitz ekimenean ere parte hartu duzu, badaki dalako zu beti kausauen alde, Palestinaren alde egindako ekimen bat. Horri buruz ere zertxo bait kontatzerik baldin bazenu? Nola izan den? Bueno, hau izan da, nik harremanen anetan egon nintzen Orbel taldeko alanekin, berak pixkat kudeatu baitzuen Ipar Euskal Herria nola desmartza hortan motibatzeko jendea eta hori. Eta beraz, hau izan zen, banan oso denbora gutxirekin egin behar zen hori, ideia baitzen bilduma bat egitea sustenguz, eta pixkat deialdia zabaltzea, batzuk joan daira zuten parte hartzera eta bar. Eta beraz, guk Uliz Drumondekin partu hartu genuen hortan, jadanik estrenatu zen kanta bat, ala bere diskako ilegala kanta hori proposatuz bertan sartzeko, ez berria baitzen, hori zego da ezagutzen zela jadanik, baina bai gehiago bat egiten baitzuen letrak ekimenarekin, ez? Beraz, hori zen ideia zen diendea elkartza Egiptoan gero sartzeko gazara, zoritxarrez ez dira iritsi ez, hartzera, baina bai izan da etapa bat gehiago saiatzeko pixkat konsientziatzen jendea horren inguruan, eta esateko bederen ez galera ados, eta hau da behar gaur egun guretzat zailena dena, da asko gira ez ados honekin, eta ez dugu inolako manerarik horren kontra oposizio antzartzeko, eta beraz, hau zen egitean genuen gauza txikia artista bezala. Bai, eta kontzientziatzea hori bada, garrantzitsua, eta hor behintzat beti, zuk zure aletxoa gehitzen duzu, kausa noble hauetara ez, eta bueno, eskertzeko behintzat. Bada,
Bueno, gaur ordea beste gauza bat inguruan hitz egitera zatoz, eta hau, nik esan behar dizut nola sortu zen aurrekoan, azkena arroken okerra espaldin naiz, ari ginen ikusten, zera, izango zen? Ez dugu gogoratzen orentxez, bueno, kontzertu baten atarian, etorri zitzen bat, eta esan zidan, aizu, ikusi alduzu Jorgi Ekizarena, eta nik, Jorgi Ekizaren zer? Eta diskoa dakarrela. Eta nik nola? Saretan ez dute zer irakurrita. Eta ordu esan bueno, konta dezala Jorgik. Eta horretarako deitu zaitugu gaurko honetan, Jorgi. Albiste potolo batekin, batean topatu gara. Hora primizia daukazu zen, eta ari nintzen hori dena komunikazio hori prestatzen, banan hori kazantzukiak badu bere ritmoa ere, eta bere egutegia gitaratzeko momentua, eta beraz, iragarri zuten diadanik, nik ez ontza baldu oraindik nahi nolako pizkatze baldu berantago, hobe, hori seinalea hona da, ekan nahi du, batzuek segitzen dutela, eta atseman dutela. Eta beraz, batzuk behituna baina ostu zuzara lehena berriarekin. Eta hori da, diska berria aterako dudala bakarka, diska aterako dela abuztuaren 29an, eta diska horren defendatzeko edo aurkezteko bira bat montatu dut, eta bira hori nahiko berezia izan dela, oso intensoa eta laburra nahi baitut egin, eta kontzertu pila bat egin. Bai, ze bira labur bezain intentsoa hori da, ez, kontua, ze data pila bat dituzu aurreikusita, baina denbora tarte oso laburrean, udazkenaren astapenean izango da guztia. Hori da, bira izango da, Euskal Herriko datentzat, eta gero asmoa da ere noski kanpora joatea, baina Euskal Herrian joko dut, irailaren beraz 18tik, Bilbon hasiko da bira, eta amaituko da Baionan, urriaren 28an. Eta bien artean izango dira 20 kontzertu Euskal Herriko probintzi, lurralde eta soko ezberdinetan, hori baira pixkat ideia, joatea lekuz leku, ez saiatzea jende guzia biltzea leku bakar batean, baizik eta ni joatea jenden bila. Bai, ze hori da ez, justu oraintxe ari gara bizitzen ez, toki handi, jaialdi, udan ere hori gertatzen da normalki, baina zuk hautatu duzu bakarrik, zure gailuekin, eta txoko desberdinetara joatea hori bai. Indartxu zaudela adierazten du honek, ze egun gutxian hainbeste mugitzeko gogoz baldin bazara, zerbaiten adierazle bada. Gogotsu naiz, eta nire beti gustatu izan zait hori taldearekin ere ginenean, bira giro hori, ez egotea leku batetik bestera, eta ez egitea kontzertu bat etxera sartu eta berriz joan, eta nik gustatzen zait hori egotea pixkat bide gainean, eta beraz, pentsatzen nuen, zergatik beti bergira urrun joan olakoak bizitzeko, ez? Euskal Herrian bertan ere, etxean bertan ere, badaukera olakoak antolatzeko, eta beraz hori izan da desafioa. Gainera hori, ez zinuen oraindik iragarri diska aterako zela, beraz, montatu dugu lagun batekin ora bila guzia bion artean, eta azken pian lortu dugu hori leku hauek lortzen, antolatzen haiekin, eta pozik. Bai, hori erraten genuna ez, gaur egun dela pixkat garaia hori makro eventoen garai hori, alde batetik noski, uste dut, bikaina dela erakusta Euskarak gai dela hori egiteko ere ez, lekuak betetzeko eta leku handiak betetzeko eta horako show handiak eta iragartzeko. Baina nik ere egiten dudan musika ikusiz eta ez dut horako perspektibarik eta ez dut agian ere horren hainbeste interesik. Eta beraz genuen bizkat kontrarioa egin eta joan hori. Lekuz leku eta jenden ikustera haien etxetara edo haien sokoetara. Abia puntua txoko polit eta garrantzitsu bat euskal musikarentzat, Bilboko kafeantzokien irailaren 18an. Bai, posten naiz, beti bezala hauek animatu dira segituan, hori, kobratu dugunan egitea. Izango da kutsa beltzan, goiko gera txikian, hau baita asmo ere egitea zabaitora intimoa guata. Bira horretan hori bakarka izango naizelako, aurrekoan bezalan ere bakarka aurretuan, bai hori, bakarrik izan atokian, eta beraz gozo bada ere gotea jendeekin leku txikietan eta jendearekin urbil. Beraz bai, posten naiz, eta eskertzen ditut kazantzokiko antzokikoak beti onartzagatik haien etxean, eta etxean zentzuraztagatik. Hala ere nahi nuka ipatu eta sustengoa guzia helarazi bira kulturako lagunei, ez? Zenta egiarrateko bira hortan, pentsatu genuen erakusten bezala, eta biraren giroan edo espiritu hortan egoteko, aukera batzen bira kultura
lokalean egitea Bilbon bertan, kasantzuk alde zaharrean, eta jakin genuen beraz hauek iragarri benoren ere, zailtasuna zituztela orain eta diru laguntzak kendu zaiela, eta orain digoiti asko zailagoa izango zaiela gauzak antolatzeko eta hori. Beraz, hori drama bat da eta gauza larri bat da eskolaren kontra ustez Bilbo bezalako hiri batean, beraz, nahi nuen hori aipatu eta nahi nien zabaldu nire sustengoa. Noski, eta gure besarkadarik ez duena ere, hemendik helarazten diegu. Kantua entzuten ari garatzeteko sorik entzuko dugu, noski. Gora negarra. Hori da, ekarri diguzuna, hemendik ordu batzuetara, saretan eta plataformetan egongo dena, baina gora negarra. Negarraren aldarrikapen bat ere egiten diguzu, goxo. Bai, bueno, zaila izan da aukeratzea kanta bat hori, single edo kanta bat egitea, hori diska deituko baita argitzala, eta argitzala hori peskat egin dut hori ez, argia eta kantu baten izena izango da, eta hortan aipatzen dut hori argia eta itzalaren artean limitea oso etxea dela, eta beraz, piskat aipatzeko zaila dela sartzea gauza batean arabestan, edo lauki batean sartzean ere burua edo koizatzen zaidala, eta horre musikalki diska hortan izango dira gauza batzu oso lasaiak ukulelearekin eta kantu gau bezala, eta baita ere gauzak rokeroagoak, eta igual euriz omondetik ezagutzen dauten jendeak gehiago ezagutuko duela edo olako zerbait. Izango da zerbait aski nahasia, uste dut mantentzen dela nire nortasuna barnean, espero dut hori bederen artista bezala. Eta beraz, lehen kanta, hori gora negarra, izena eman behar nion, letra genuen izenik eman gabe, eta gero hori nola aipatzen duen negarra, izan nuen, igual gora negarra kontra esan bat egiten du, edo. Eta ideia da, kantu horren ideia da, pixkat hori nik uste dut aurrei edo umeei asko irakasten diegura haien emozioneak onartzea eta kanporatzea, eta beraz nehar egitea, negar egin behar denean eta hori, eta helduei, eta batez ere gizonezkoei ez diegura hainitz esaten, eta ez hasti bederen, eta nahiko konbentzitzanago, igual batzutan onartzen bagenu negar egiteak, seguraski ondotik gutxiago borrokatuko ginetekera, eta mundua ere estatu hobe batean izango itzatekera. Beraz, pixkat hori aipatzeko, maskulinitate hori oso iruditzen zaik gazten hartan ere oso bueltan dagoena orain kritikatzeko eta aipatzeko eta esateko ondo da ere bat egitea zure negarrarekin, zure tristurarekin, justuki tristura hortatik libratzeko eta ez transformatzeko beste emozio eskor batean. Begira, gora negarra esan daz, hortaz agurtuko zaitugu, arrazoi osoa duzu, erreakzionarioen garaian bizi gara, honek buelta eman behar zaio, eta, kantuek kontzentziatzeko balio duten einean, honek ere bide hori egiten duen, eta gainorakoan, abuztuaren 29 markatuta, irailaren 18 markatuta, Jurgiek iza, mila esker, gurekin izatearren. Eta menoskia zuri betiko sustengo datik, eta interesagatik. Onda izan? Venga, grarte. Orain onartu behar da baita irakatsi ere negar egitea ondela mutilta gizonentzat ere bai. Urgazia isur dadin begi masail ezpain ia kitzikatu arte garondoa bere ala lasaitzen zait. Itxasuaren besarkadak solik besarkatzen, baizik eta onartzen
ere baitan eta ber momentuan ene baitan onartzen dut ere bai. Itxasuaren besarkada besarkada absolutua. Itxasuaren besarkada besarkada absolutua. Une batez bateginik libratzen gira elkarreganik. Paseaba con los labios pintados de otoño oscuro y su jersey de lana, el pelo recogido a destiempo y la brisa ya fría enrojeciendo sus pómulos. Yo la miraba curiosa y atenta cuando correteaba por mis calles a solas y me preguntaba cómo era posible que sus ojos tan vivos murieran por ti. Tal vez será que ya no entenderás. Zazpiak eta erdiak direnean, Gara egunkariko eta naiz.euseko editoriala entzuteko tenorea dugu. Auzitegiak ontzat eman du Espainiako gorteak onartutako amnistiaren legea. Ebazpena, garaian, Inmaculada Montalban presidente ordeak osatu zuen zirriborroaren antzekoa da. Konstituzionalak adostu zuen gainera, Europako Justizia Auzitegira auzi aurre judizialik ez aurkeztea. PPk aurkeztutako konstituzioaren aurkako legitetan, garrantzia gutxiko 3 elementu soilik onartu ditu. Modu honetan, ebazpenak bide judiziala itxi du eta amnistiaren erabateko aplikaziorako bidea ireki du. Atzo bertan hainbat ordezkari independentistek eskatu zuten moduan. Bitartean eskuinak, Felipe González tartean, konstituzionalaren ebazpena salatu du gogor. Sententziak 3 argudio nagusitan oinarritu du erabakia. Batetik, dio, konstituzioak debekatzen ez duen guztia, printzipioz, legelariaren erabaki ere muan kokatzen dela. PPek kontrarazioen dena dagoela debekatuta, baimentuta dagoena izan ezik. Erregimen totalitario baten neurriko irakurketa da hori, espreski baimenduta dagoena soilik onartzen duena. Argi erakusten du eskuinak ezarri nahi duen ikuspegi autoritarioa. Bigarrenik ebazpenak dio amnistiak ez dituela auzitegiak ordezkatzen kulpa ezartzeko garaian, zigorra uzten duela bertan bera juridikoak ez diren arrazoiengandik, arrazoi politikoengatik alegia. Konstituzionalak dio amnistiak ez duela zertan justu izan, ezoiko koiuntura bat kasu honetan prozes deiturikoa bideratzeko erreminta batela. Beraz, errepresioaren bidea bazteruzteko urrats bat gehiago da, legezkoa eta legezkanpokoa,
Sufrimendua areagotu besterik ez duelako egiten eta arazo politikoak kateatzea eragiten duelako. Gainera, politikaren aldarrikapen bat ere bada. Izaera politikoa duten gatazkak, Kataluniarra eta Euskalduna, negoziazioaren bidez soilik konpondu daitezke. Bide horretan, aurrera egiteak esan nahi du, herritarren borondate demokratikoa errespetarazteko bitartekoak jartzea. Konstituzionalaren ebazpena, bide hori aztertzeko gonbitea ere bada. Bada, behin editoriala entzunda, goazen gaurko azalak errepasatzera, etxetik hasiko gara, egunero bezala, gara egunkariaren gaurko azala errepasatzen. Garako azaleko titular nagusiak Nafarroako parlamentoa du izpide. Izan ere, ostegun honetan azken 4 lege gintzaldietako esleipen publikoak onartzeko batzordea sortu dute. Argazki nagusian, Euskal Herriko hiriburuetan Palestinako genozidioa salatzeko egin zituzten martxako argazkia. Eta ostiral honetan osasungintzako ituna eztabaidatuko da. Lab sindikatua ez egongo mailaren publikotasuna bermatzen ezerako. Horrek ere badu lekua garako azalean. Berriari dagokionez, berriaren titularrak horrelaxe dio. Espainiako auzitegi konstituzionalak ontzat jo du amnistia legea. Argazkian Gogora Institutuak egindako ekitaldia. Polizia indarrek torturatukoei aitortza egin diela Gogorak. Palestinako genozidioak ere lekua du. Netanyahuk ez baita Gaza zantzi. 2 egunez etengo du giza laguntza. Osasun itunari ere aipamena egiten zaio, izan ere aipatu dugun bezala, ostiral honetan itxiko dute osasun ituna hori. Elkarlana publikoaren eta pribatuaren artean eztabaida irekita dagoela. Notizias taldeko egunkariak erreparatuko diogu jarraian. Horrela dio deiaren lerroburu nagusiak. EH Bilduk osasun itunetik geratzeko mehatxua egin du. Adituek babestutako osasun ituna dela zehazten du lerroburuak. Eskerronak sariko argazkiak gidatzen du azala. Ilusio eta emozioz beteriko arratsaldea izan zela. Notizias de Gipuzkoa izpide antzeko lerroburu nagusia dakar Notizias de Gipuzkoako azalak. Osasun ituna itxiko dute gaur, EH Bilduren zarantzekin. Amara berriko argazkia da nagusi azalean, maletik ailegaturiko etorkinak ageri direla. Izan ere, ehunka malitar Donostiako kaleetan lo egiten dute errekurtso faltagatik. Nafarrora salto eginez, Diario de Noticias izpide, natoko bileraren gaia du izketagai, Diario de Noticiaseko lerroburu nagusiak. Europar Batasuneko liderrek defentsan inbertitzeko oniritzia eman dute, eta Israelen jarrera ez dute kritikatu. Nafarroako parlamentuko argazkia gaurkoan, non Txibitek eta Alzorrizek eskutik helduta ageri dira. Esleipenak ikertuko dituen batzorde aratzeko gordioa lortu dute Nafarroako parlamentuan, dio argazkiko titularrak. Diario de Navarra begiratzen badugu, titular nagusiak amnistia legearen auzia dakar. Bitan banaturiko auzitegi konstituzionalaren bilkurak amnistia legea onartu duela azaltzen du. Azalan agertzen denez editorialak ere gai hori du izpide. Argazkian Txibitek eta Alzorriz protagonistak. Atzo Nafarroako parlamentuan. Txibitek ez duela ies egingo dio titularrak. Diario de Noticiasek argazki iguala dakar. El Correo izpide, genero indarkeria asmakizun ideologikoa dela uste duten gazteek bikoiztu direla dio lerroburuak. Eusko Jaurlaritzako txosten bateko emaitzak izpide. Bilboko argazkia. Izan ere, bihar kontzertu berezia emanen dute Arde Bogotak edo ETSek, besteak beste, BBK Fundazioaren 10. urte hurrena dela eta. Eta El Diario Basko azkenik, lerroburuan amnistia gaia izketagai. Katalunian normaltasuna errazteko auzitegi gorenak amnistia legea onartu duela dio. Bada onaino azalen azter gaia, segidan tertuliari ekingo diogu. Bitartean musika. Zu poloetan, glaziarretan, epelta eroso ginenean, eten dira komunikabideak, gure artean, berinjia
pasamortuan. Galdu naiz, aurkituko nauzulako, aztanak irakurtzen ikasi duzulako, eta bihar topa egiten topatuko nauzu basamortuan. Kilimaldaketa izotzaronetan, kilimaldaketa zure azalik gabe utziko nau. Kilimaldaketa izotzaronetan, kilimaldaketa zure laztanik gabe utziko nau. Informazioaren aria, naiz irratian.
galderaren Entzule, zortziak laurden gutxi jotzea ardirenean, gure tortulia goxoari ateak ireko dizkiogu, horretarako hemen Donostiako estudioan Iker Gurrutxaga, egunon? Egunon. Eta telefonoren bestaldean, alde batetik Maite Bidarte, egunon? Egunon. Eta Oñat, ezpuru egunon, Oñat? Egunon bai, egunon. Bueno, lehenik eta behin zer modu zabete? Ondo, baina nik uste dut ondoen dagoena Ioar dela gaur. Zerratik? Honen aurretik, tertuleren aurretik, Friday I'm in love. Kantua jarri digulako, The Cure-ena, hortaz ez dakit. Ostirala da eta gorputzak badaki ez. Zera, ze inplan dituzue astebururako? A ber, zein hasiko da? Nik herriko festa ditut. Eitu? Bai. Zarauzkoak ere badira orain, ez? Bukatu egiten dira gaur. Horia. Eta gero guk errelebo hartzen dugu. Normalen egun bateko atxeden izaten da, baina horten gure herrian egun bat aurreratu dira. Eta gitaragua edo? Uztakit, badakit bihar kiliki daukagula herrian, kiliki esan dut, kiliki fresko, Bai. Ez kilikiak. Kilikiak Iruñean bakarrik. Ez dakit horrela den, baina nitzako kilikiak Iruñekoa bakarrik dira. Eta ez dakit, zer daukagun, gaur bertxopote badago, Oilar beltzak badago, Rantxera talde berria, Euskal Herrikoa, alarma moreak ere badakit jotzen duela, arrantzale eguna, bueno, ez dakit, irain bat gauza, baina ez dira, xumeak dira udako festak, xumeagoak izaten dira negukoak baino, festak garrantzitsuak nola ere guretzen negukoak dira, Durangoko azokan harrapatzen dautenak bide batez. Oñat, Maite, zuek? Plan berezirik. Venga, Maite. Baina arranduzate dana lesakan ez direla kilikiak, buru handia direla. Hori. Gurean ere bai, Bai, gurean bai. Bai. Esto esan, Maite, lego hastian beruagatik planak suspenditu zian. Aste burontan ez dakit. Eskabara edo zertzen, Nerea, eskabako egizaldia pentsatzen genuen egitea, baina hainbertzekoa zen beroa erdia egin genula bakarrik, gainera gertatu zitzegun gauza oso xelebrea, zaigotzetik urepelera egin genuen, jenteko basotartea da eta itzalpetan, eta urepelera iritsi ginerean, ostatu bakarra dago eta ostatua itxia. Rokerra gori, mendi ibilaldia bukatu, eta garagardorik ezartzea baino. Bai. Eta herritar bateri galdetu genion, non dago hemen taberna, eta esan zigun, egon badago, baino, belarrak egiten daude. Orduan, bukaera triste xamarra izan genuen. Ibilbidea oso polita, baina bukaera tristea. Bueno, bai gorrera joan behar. Alduden behan edo goian? Goian. Eta gainera... Irikita harrapatu zen horre, gasolindegia dagoen... Nik alduden ezagutzen dut erritik atera eta dago ostatu bat. Uste du lotako toki ere baduela. Eta gero parean du baserri bat. Lehen behintzat, biamonek jaten ematen zutena. Ez dakit, baino, edan genuen garagardoa patxaranarekin. Ba! Hori da... Sari bikoitza arduan. Erreskuratzeko oso. Bueno, zu... Eta arriskutsua da, ezta? Bueno, arki sartu zitzaigun. Bai, horregatik esaten dut arriskutsua dela, ezta? Bai, igual bai. Ondo egizartzen dela, kaso. Hori eskaini ziguten eta guk hartu. Ez da aukerarik horraz? Ez. Ostras. Azukaritz? Nik, plan berezirik ez zarbutzen igaroko dute asteburua, beraz, lasai, gurasoak etorriko dira bihar egun pasa, beraz, beraiekin ondartzan eta... Motorrak berotzen joan beharko duze bai lesaka rojeta bai Iruña. Bueno, Nafarroan barainen behintzate badira festak eta urteetan ibili gara hortik eta nik uste ere aurten jendetza joango dela motorrak berotzera barainen, era ez dakitezuke Maite hortik basako zaren. Ez. Ni ja, quieto parau, San Ferminak arte. Nik ere. Onda. Zer aipatu behar nizuen gaur, Maite, Sevillara eramango gaituzu, Sevillako birinaren kontu bat kontatzeko edo? Ba, begira, azken momentuan aldatu dut gaia, beste gauza bat, interesgarriago duitzuzte. Baina, hala ere, enteratu zarete Sevillan gertatu denarekin, ez da?
Zer, ez da. Hango Ama Virginia, hango Makarena, moldatu dute, bueno, zahar berritu edo, egin dizkiote ukitu batzuk, eta Sevillarrak, baina izugarri disgustatuta daude, jendea negarrez, erranez, ez dutela bertako Makarena Ama Virginia errekonozitzen. Bertzeak, zimur batzuk kendu dizkiotelako, eta betile superluzeak paratu dizkiote, eta jendea dago hain deskonforme dago, egin zutela bere presentazioa, eta 3 egin dizkiote retoketxoak moldatzeko. Baina ikusi albalin bauzue, YouTubeen dauden irudiak, ze jendea baino, negarrez deskonsolatuta hau ez da gure Makarena. Bai. Ena barritzen, Ez nahi barritzen zer. Hori gertatu izanak ikusita, urtero ze estampa usten dituen Makarenak. Makarenarena ez sinistekoa. Makarenara eta Rociorena, biak. Ez sinistekoak dira. Ze devozioa, baina gehiago... Bai, fanatismoa, ez? Bai, badu. Eta, bueno, beste batzuk... Hola jartzen dira beste gauza batzu batik, Bai. Futbola. Bai, adibide bat. Futbola oso adibide garbia da, baina esan edut. Edo superaktore, edo super abeslari, edo agertzen denean ere ez tekit non alfombra gorrietan eta batzuk nola esan edut. Ez dut ulertzen. Ez dut ulertzen. Ulertzen duz egertatzen den, baina ez du partekatzen noski. Ja, hombre, badakizuenik Guardiola ikusten badut, igual, Sevillarra baino okerrago jarriko naizela. Hori izango zen, baite Guardiolarekin topatzea. Hala ere, kontatu nahi nizuen, podcast bat jarri du martxan, Ser Bilbao, eta inteligentzia artifiziala ibili du horretarako, baino lehenengo audio txiki bat jarri nahi dizuet. Más fidedigna es esa voz y sobre todo más expresiva es, porque... Zer? Bueno, barkatu, bagaizki bidali diot audioa joarri, sentitzen dut. Bueno, kontua da, Kepa Junkeraren ahotsa berreraiki dutela inteligentzia artifizialaren bidez. Eta estrenatu du, Ser Bilbao, estrenatu du bere podcast bat, 4 kapitulutan egina. Orduan, Kepa Junkera gogoratu, iktuz bat eman ziola, 2018an okerrez banago, jiran zegoela, eta lehen da biziko aldiz kontatu du zer gertatu zitzaion, eta gaur egun egin dituzte bere gaur egungo pensamenduak bere ahotsarekin jarri. Bere ahotsa lortu dute hemerotekaren edo audiotekari esker, hortik atera dituzte ezaugarri guztiak, baino gero elkarrezketatu dute eta bere pensamenduak ahotsara eraman dituzte. Orduan, podcast honetan, Las Voces de Kepa Junkera podcast honetan, aditu daiteke bere ahotsa. Ez dakit hor daukazun YouTubeko linka joar, baina errango nuke, bigarren minutuan 207. Es espectacular. Estaba paseando tranquilamente por Gante, fijándome en todo, aprendiendo de un entorno bellísimo. Era mediodía, el mismo día del concierto, quedaban pocas horas para empezar a tocar. Y nada, fue muy sencillo. Me caí y hasta hoy. Así cuenta Kepa Junkera el ictus que sufrió invitación a gira en Bélgica. Pues origen. Oso ongi dago, ez, Kepa Junkeraren ahotsa? Bai. Perfecto. Eta iruditzen zaizuen. Bueno, atrás nada atera hori dutela. Bai. Baimena mamaldin badu. Emango zuen. Da igual, ez, gehiago. Kaso honetan... Bai. Ez hoi dela gehiago zan nahi dute, baimena nahi. Bai, hori da, etikoki ez du arazorik. Kepa Junkerak bere eman du bere zera, babesa, eman ditu bere pensamenduak eta berak dauka kontrola. Osea, ez da derrepente Franco berpiztuko dugula inteligentzia artifizialen bidez eta egingo ditugula bere diskursoak orain. Osea, baina oso bitxia iruditu zait eta oso onki egina dagola. Bai, eta batez ere, berriz ahots hori berreskuratzeko eta berak kontatzeko lehen eskutik edo bere ahotsarekin gertatu zitzaiona, nik uste interesgarria dela. Bai. Oinat, ez dakit
labur bada ere, Ikerren kanta sartu horretik, ez dakite gaurko gai ezin ekarri guztun? Bueno, nik atzo irakurri nun eta esan ez dakit horrelako esperientziarik inguruan oso eukizuten, Atzo irakurri nun igual mutrikun pasatutakoa irakurri zute? Ze pasatuten? Bai, ez? Bueno, ni ez dakit parrein edo negarrin, momentu batean, Omen 18 urteko gazte bat, Elgoi Bartarra mutrikun, eta, bueno, hango ondarbeltzeko txiringituan, omen eskatu zula mosto bat, nahi gabe, ontzia garbitzeko likidua aterazioten, edantzun, eta karo, pentsatu ospitalean do, grabe omendu, erredurakin, eta, gatu dintzen, horrelako ez, nahi gabekoa, segurazki, langileak deskuidua eta ez daize, eta momentu batean ze liada, ez da? Hemen galdera da, ze kristo egiten zuen garbitzekoak mostoaren botelian. Bai, oida. Mostoa zerbitzazu zuen. Eta kolorez antzeko izango zen, lixibatu izango zen, kolorez. Ez nabaritzeko mostoa atera ordez lixiba atera ziola. Bai, koloria izan behar du antzekoa. Hori da, eta botila. Hori beste maila batean, baina txan gertatu zen nire, noiz baitu. Hoi galetu behar nizuten, haber, haulako historian bat, bai. Bara, ez irestea araña, baina bai, arropa garbitzeko esprai batean lixiba sartu. Eta arropa garbitzeko bota, zure usteetan, eta kamiseta bat izurrai. Lixiba bota jozulako. Horrelakoak, bai, horrelako gertatu zazkio. Ze historia, Bai, gogorra. Pentsatu. Bai, egia esan, bai, uda aztuko ez da plan hona. Guri pasatzegun, oen dela 2 urte gorazenaz, jomer genuen azte buru pasa, eta genuen botila batean, ura jateko muturrian dakanean katinprora bezala, holako, eta sartu genuen detergentia, aporretarako, bakizu hola, eramateko, eta semian juntzen tegarria dakat, astensorean, eta izan, eta neka guen dia. Eta, hartu genuen segituan, eta eraman zehara, komunea, etzun tragatu, eta eskerrak etzula tragatu, baina... Bai. Gero, diferentea izango da, ez dakit kaso honetan mutrikokoa ezote zen lixiba izango. Alako zer nahi dut, xaboi batek, ez dakit erredurak sortzen dizkizun. Bai, ez dakit, hau behintzat, hau izango da produktu, lavajiaseko... Korrosiboitako bat. Hoi da, bai. Kontu zibili beharko gara mutrikoko txiringitora jaten garen urrengoan behintzat guri ere horrelakorik ez pasatzeko. Iker, gaurko kanta? Bai, atzetik jarritzeko eskatu dio joarri, ze bukeraraino iristen nahi nuen eta kalkuluak egiten ari nintzen. Raimundo el Canastero, begira, barrez ari zaigu, gure peli leku ona. Atzo eskatu zen. Atzo eskatu zen, baina ez tekiena zen, disko osorik atera dutela. Eta atzo iragarri zuten kantuarekin disko osorik etorri dela. Eta kasualitatez, oraintxe hemen ari ginen bitartean, Imanol el Caetek, Raimundo el Canasteroak bidali dit diskoa. Eta zalantza neukana galdetu diot. Eta hemen entzuten ari garen kantu hau, benetan edo brometan hartu behar dugun. Kanta horita joko ez eta zunean, iratiko janaren iziltasunean, Benafarroko larretza baletan aurkitu du txoriona. Txoriona, aurkitu nu, xiberuan, Zuen ustez hau, kritika bada edo ez? Nik nahiko garbi dut baietz, Nik nahiko garbi dut baietz. Egin dutela parodia bat, kantu honekin. Xorioneku izena du, eta elektronika, eta ikusi duzu ze gauza elementu aipatzen dituzten. Nik uste dut hemen kritika dut, bif bat bota dutela izenik aipatu gabe. Nik uste dut. Baina, entzuleak entzun dezala. Diskoaren izan ez dut esan, diskoa NHCI, ez dakit zer den akronimo hau, aurrekoa NTER zen, noto de rumba, baina hau pixkat elektronikoa goda, ez dakit zer esaneko duen NHCI. Jakingo dugu hori ere. Hala ere kantoren bukera entzuten nahi dut entzuleek, eta inportek espazaizu, agurtuko. Agur. Bada onaino gaurko tertulia, asteburu hon entzule eta asteburu hon irukote. Aio. Aio. Xoriontasuna, aurkitu nu, xiberuan, xorienetu. Eroskin lapurtz
gurtzea, ez da lapurtzea, zipaio asamblean, no es muy buena idea. Hoy nos ponemos hoy nos ponemos de amor. Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira ongi etorri naiz irratira. Nafarroko parlamentuak azken 4 legegintzaldietako lan esleipenak ikertuko ditu. Ikerketa batzorde ezberdinak proposatu arren, PSN, EH Bildu, Geroa Bai eta Kontigo Zurekin alderdiek batera proposaturiko ekimenak egin du aurrera. Aritz Santa Maria, egunon. Egunon Pegi, egunon entzule, EH Bilduk zein Geroa Baik 4 legegintzaldiak ikertuko dituen ikerketa batzordea defendatu dute. Independentistek batzordearen buru izateko prestutasuna adierazi dute, eta Geroa Baik ordezkariek ikerketaren abiapuntua Geokaliren potasa mehatzean jarri dute. Upenerekin hasi zen ekimena, Laura Aznal eta Pablo Azkona. Nuestro afán por la total transparencia y por la lucha contra la corrupción, así como el hecho también de que no formamos parte de este gobierno, ha hecho que hayamos mostrado a los demás grupos firmantes de esta comisión de investigación nuestra disposición a presidirla, a presidir esta comisión de investigación que se va a constituir. El informe de la UCO hace referencia también al proyecto de Miga-Muga de Geoalkali como uno de los puntos de conexión entre varias de las personas implicadas. Un proyecto cuyos primeros trámites aquí en Navarra se remontan al año 2012. Labeza osasun itunaren ostiral honetako azken bileran izango, politika privatizatzaia kanpoan uzteko asmorik ez du Osakidetzak sindikatuaren ustetan, eta hori batera ezina da osasun sistema publikoaren aldeko apustuarekin. Que no ha habido ninguna voluntad para abordar el cambio profundo de políticas que requiere Osakidetza. Y por esta razón, Lankidetza publiko-pribatuaren gaia izan da azken egun hauetan osasun mailan eztabaida piztu duena. Alberto Martínez sailburuak alor honetan lortu den adostasuna lehenetsi du. La colaboración pública no nos separa. La colaboración pública tiene un acuerdo mayoritario de más de 20 y tantos agentes que han aprobado el documento final, que han aprobado alguna enmienda que ha presentado alguna gente. Eta estatu frantsesak 100.000 eurotan igoko du Euskararen erakunde publikoari ematen dion diru laguntza gainontzeko kide guztiek ekarpen berbera egin behar dutelarik 400.000 euro gehiago izango ditu Euskal instituzioak. Ez da, hala ere erakunde honek eskatutako kopurura iritsiko igoera. 1,5 milioi emendatzearen beharra aurreratu baizuen Ipar Euskal Herriko hizkuntza politikaren bulego nagusiak. Horren erenera ez da iritsiko igoera beraz. Parisen 100.000 euroei Akitania Berriko eskualdeak, Pirineo Atlantikoko departamentuak eta Euskal Hiri elkargoak pareko igoera burutu beharko dute. Eta beste datu esanguratsu bat ere bada emakumentzat zailagoa dela lana eta zaintza uztartzea, hori bera berretsi du Eustaten azken ikerketak, gora egin du pertsonen zaintza eta lana uztartzeko zailtasun handiak dituztela dioten emakumeen ehunekoak, gizonen artean berriz ehuneko 30,2 jaitsi da. Etxeko lanei dagokionez, emakumeek gizonek baino denbora gehiago eman dute hauetara dedikatuta. Eustaten enkestaren arabera, emakume landunek 2,1 ordu eman dituzte egunean etxeko lanetan, eta gizonek berriz 1,6 ordu. Eta kirol kontuetan zita esanguratsua izango dugu heldu den irailaren 27an Euskal Herriko Ardi Moztaile txapelketa eta nazioarteko lehiaketak jokatuko dira lehen aldiz. Emozioz betetako ekitaldia izango da eta egun osoko egitarau oparoa antolatu du Euskal Ardi Moztaileen elkarteak. Horrez gain nazioarteko txapelketa jokatuko dute Euskal Herriak, Frantziak, Espainiak, Eskoziak, Irlandak, Herbereak eta Alemaniak. Euskal Herriko eta nazioarteko moztaileriko onenetako batzuk lehiatuko dira bertan. Teknika, abiadura eta trebezia handiko ikuskizuna. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepiei dagokienez badu nabarmentzeko jazorarik? Norduko eragozpenik ez, Pegi. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ibarluzeak. Eguraldi eguzkitsu eta egonkorra nagusituko zaigu ostiral honetan, baina jada bero egiten hasia izango da bereziki lurraldearen hego isurialdean. Goizean behelaino pixka bat agertuko da barnealdeko bailaretan, baina eguzkiak oso azkar xurgatuko ditu eta segituan zeruan urdina nagusituko da eta giro eguzkitsuaz gozatu halko da.
Eta arratsalde partean, mendi kontraren batean eta kostaldetik gertu hodei baxuren bat edo beste agertuko bada ere, zeruan urdinak nagusi izaten jarraituko du eta eguraldi eguzkitsu eta ederra nagusituko da. Haizeak goizean aldakor xamar joko du, kostaldean ego ukitutxo batekin, eguerditik aurrera hobe esan da. Ipar haizea lurralde osora zabalduko da, eta ego isurian bolada biziak utziko ditu, bereziki Nafarroa erdi eta egoan, temperatura minimoek bera ingo dute eta goiza desentez freskoagoa izango da, 11 eta 18 gradu bitartean errendituko dira minimoak, maximoek aldiz gora ingo dute, baina goraka dau handiagoa izango da ego isurialdean eta bertan jada bero handi xamarra izango da, Kantauriar isurialdean neurriko beroa izango da, 23 eta 28 gradu bitartean errendituz. Temperatura maximoak ego isurialdean aldiz, 29 eta 30 gradu bitartean errendituko dira, temperatura freskoenak Bizkaiko kostaldean emango dira, altuenak aldiz, Erriberan. Jorra Izpurua teknikan ekainak 27 dugu ostirala. Badatoz San Pedro Aldimara. Ekainaren 26an botako du txupina Gaztebarri dantzataldeak. Eta ekainaren 29 arte makina bat ekitaldi eta mota askotakoak. Kontzertuak, bertsolariak, hainbat lehiaketa, jolasak, omenaldia herriko nagusiei eta azken egunean, Domekan, jaien amaiera Ruper Ordorikaren kantaldiarekin. Egun horietan, Diman, ez da eraso sexistarik onartuko. Eta udalak eskatzen die, bertaratzen direnei, ingurumen zoragarri honekin errespetuz jokatzeko. San Pedro Diman, ekainaren 26tik 29ra. Bueno, indeu gaurko gare. Bai, elante junda. Zer du deu? Ba, 12 erdiko entxe. Me kauen, ota 12 arte genuen. Ostra, eta handa biloterua gaina, kaben zotz, kostako herri hauek. Guazen, derrepente. Uda honetan ere, zure goiza freskatzera gatoz. Laster naiz irratian, kosta ala kosta. Informazioaren aria. PSOEren ustelkeria kasuen iturburu nagusia da Koldo Gartzia Izagirre, baina Peperekin eta Guardia Zibilarekin izan duen harreman estua baieztatzen duten 3 elementu ere badaude. UPN eta PPko hautetsi bat izan zuela abokatu, Aznarren gobernuak indultu eman ziola, edota Guardia Zibila kondekoratu zuela. Jon Telleria. PSOEren gobernuak ezbaian jarri dituen ahotsa bihurtu da Koldo Gartzia Izagirrerena. Koldo ha matado a Manolete, que hemos perdido el norte. ¿Hasta dónde habéis llegado? ¿Qué autoridad, qué derecho os da? Dentro del PP y dentro del partido y dentro del mismo gobierno. Baina PSOErekin ez ezik, eskuinarekin eta Guardia Zibilarekin ere harreman oso estua izan du azken hamarkadetan. 2011an epaiketa izan zuen urtebete lehenagoko Sanferminetan 16 urteko gazte bat jotzeagatik. Espainiak munduko kopa irabazi zuen urtea zen eta Iruñeko Sol Tabernan zaindari lanetan ari zela independentziaren aldeko kamiseta zeraman gazte bati eraso egin zion. Defentsa abokatu orduan Miguel Martínez Falero Pascual izan zuen Gartziak, bilegegintzalitan UPNren zinegotzi izandako Antxoainen, ondoren Peperen hautagaia Azkoienen. Adierazgarria da 2011an abokatu hori izatea Koldo Gartziak. Urte horretan bertan uharteko zinegotzi izatera iritsi baizen, baina PSNrekin. Gartzia Guardia Zibilaren eta Ejertzitoaren defendatzaile gisa agertu izan da maiz sare sozialetan, eta 2011an gazte bati eraso egin zion taberna Iruñeko komandantziako Guardia Zibilak maiz joaten diren ostatu ere bada. Gainera, merituaren ordenaren kondekorazioa eman zion Guardia Zibilak Gartziari ondoren. Sari hau Guardia Zibilaren izen onari eta aberriaren interesari ekarpen nabarmenak egin dizkietenei ematen diete. Espedientea sekretupekoa da, beraz, ez dago jakiterik zer meritu diren Guardia Zibilak saritu zituenak. Maiz aipatu da Koldo Gartziak jarrera bortitzak izan dituela, eta horren hainbat adibide daude. 2010ko Sanferminetako kausaz gain, ia 20 urte lehenago, Arangurengo bizilagun bat jotzeagatik zigortu zuten. Gongora Zabortegiko zaintzaia zen orduan, herritar honi hainbat saietx eta eskuko ezurrak apurtu zizkion. 2 urtetik gorako espetxe zigorra ezarri zioten Gartziari, baina ondoren Espainiako gobernuaren indultua jaso zuen eta etzen espetxera joan.
Indultu hau eta Guardia kondekorazioa biak PPren gobernuek onartu zituzten. Lehenaren kasuan, Jose Maria Aznar zen presidentea, bigarrenean Mariano Rajoy. Horiek ala Nafarroako parlamentuak azken lau legegintzaldietako lan esleipenak ikertuko ditu. Ikerketa batzorde ezberdinak proposatu arren, PSN, EH Bildu, Geroa Bai eta Kontigo Zurekin alderdiek batera proposaturiko ekimenak egin du aurrera. Barzina, Barkos eta Txibiteren azken gobernuek gauzaturiko esleipenak ikertuko dira. UPNek propioki Belateko tunelei buruzko ikerketa batzordea nahi zuen, baina baztertuta gelditu da aukera hau, Javier Esparza. Porque lo que está ocurriendo con la adjudicación del túnel de Belate y la implicación directa de empresas vinculadas a Santos Cerdán en contratos públicos en Navarra no es solo una noticia de alcance nacional, no, es una vergüenza, es una crisis institucional y por eso la presidenta del Gobierno debe dimitir. EH Bilduk zein Geroa Baik lau legegintzaldiak ikertuko dituen ikerketa batzordea defendatu dute. Independentistek batzordearen buru izateko prestutasuna adierazi dute, eta Geroa Baik ordezkariek beraldetik ikerketaren abiapuntua Geokaliren potasa mehatzean jarri dute. UPNrekin hasi zen ekimena. Laura Aznal eta Pablo Azkona. Nuestro afán por la total transparencia y por la lucha contra la corrupción, así como el hecho también de que no formamos parte de este gobierno, ha hecho que hayamos mostrado a los demás grupos firmantes de esta comisión de investigación nuestra disposición a presidir esta comisión de investigación que se va a constituir. El informe de la UCO hace referencia también al proyecto de Miga-Muga de Geoalkali como uno de los puntos de conexión entre varias de las personas implicadas. Un proyecto cuyos primeros trámites aquí en Navarra se remontan al año 2012. Ikerketa batzordenen sorrera eztabaidatu aurretik, Maria Txibite alderdi ezberdinen interpelazio eta galderei erantzun die. UPNek lehendakariaren dimisio eskatu du, honen erantzuna izan da, barrenak lasai dituela. Cuento con un gobierno, con unos socios de gobierno que quieren seguir para adelante. Y cuento también con la paz y la tranquilidad de no haber cometido ningún delito. Usted hasta hace 4 días decía que esta comunidad la dirigía EH Bildu. Ahora al albur de las noticias dice, no, esta comunidad ha estado dirigida por Santos Cerdán. No sé, esos quiebros, señor Esparza, esos quiebros. Mire, rendirme en estas circunstancias sería hacer dejación de mi responsabilidad. Horiek ala esango dugu ere, Voxek Maria Txibite, Santos Cerdán eta Koldo Gartziaren aurkako kereila aurkeztu du. Eskuin muturreko alderdiak, eroskeria, influentzia trafiko eta antolaketa kriminala egotzi die. Salaketan Maria Txibite jo dute Zerinabarrek jaso zituen esleipenen arduradun. Nafarroako lehendakari gisa, organikoki, azken erantzunea delakoan. Bestalde, Fernando Agustín Moreno, Akzionako Nafarroako arduraduna ere, kereilaren parte da. Informazioaren aria. Goizeko 8:12 eguneko albisteare izango da zer gertatuko ote den osasun itunarekin, izan ere lankidatza publiko pribatua oztopo nagusi dutela bilduko dira gaur Euskal Autonomia Erkidegoko osasun mailan. Lakuako gobernuak gaur bertan itxi nahi du akordioa adostasun zabal batekin. Alberto Martínez, osasun sailburua buru dutela, osasun itunaren mahaiko kideek 11. bilera egingo dute ostiral honetan Bilbon, adostasun zabal batekin akordia lortzeko helburua mahai gainean jarrita. Soy optimista para mañana. Las 24 líneas de trabajo han sido aprobadas por unanimidad en unos casos y por amplia mayoría en otros. Lankidetza publiko-pribatuaren gaia izan da azken egun hauetan eztabaida piztu duena. Martínez sailburuak alor honetan lortu den adostasuna lehenetsi du. La colaboración pública no nos separa. La colaboración pública tiene un acuerdo mayoritario de más de 20 y tantos agentes que han aprobado el documento final, que han aprobado alguna enmienda que ha presentado alguna gente. EH Bilduk presarik ez izateko eskaera gauzatu du eta Lakuak osasun sistema publikoaren aldeko apustua egiten duen ala ez, erakusteko unea iritsi dela ere nabarmendu du Nerea Kortajarena legebiltzarkideak. Eta orain, puntu honetara iritsita, garaia da Eusko Jaurlaritzak osasun sistema publikoarekiko konpromesua hartu eta herritarren mandatua edo agindua betetzeko asmoa duen edo ez jakiteko. Alderdi independentistak zuzenketa aurkeztu dio exekutiboak aurkeztutako dokumentuari, osasun sistema publikoa indartzeko hainbat jardura hildo proposatuz. Ostegunean jakin zen osasun sailburuaren ahotik adituen taldeak zuzenketa hori atzera bota duela.
Sumar mugimenduak dagoeneko iragarri du, ez duela bategingo enpresa pribatuek osasun publikoan parte hartzea normalizatuko duen itun batekin. Jon Hernandez legebiltzarkideako hartarazi du, Sumar mugimenduak ez duela onartuko azpi kontratatzeak normalizatuko dituen eredu bat eunekoa edozein izan da ere. Eta testu inguru honetan ere, gaurko bileran utxune handi bat ere egongo da. LAB sindikatua ez da osasun itunaren ostiral honetako azkeneko bileran izango, politika privatizatzailea kanpoan uzteko asmorik ez du Osakidetzak sindikatuaren ustetan, eta hori bateraezina da osasun sistema publikoaren aldeko apustuarekin. Zaloa Badiela. Labek ostegun honetan emandako prentsaurrekoan azaldu duenez, Osakidetza eraldatzeko eta indartzeko alde batera utzi behar dira orain arte egindako politika privatizatzaileak eta sektore pribatuarekiko mendekotasunak salbuespenezko justifikatua eta aldi baterakoa izan behar du. Que no ha habido ninguna voluntad para abordar el cambio profundo de políticas que requiere Osakidetza. Y por esta razón, LAB mañana no irá a la reunión de la mesa de salud, LAB no va a estar en el acuerdo, LAB no va a estar en el pacto de salud. Se han priorizado los intereses del lobby privatizador y con el pacto de salud lo que pretenden es darle una pequeña capa de pintura y dar una imagen renovada a Osakidetza. Mañana no se termina nada, que con pacto o sin pacto seguiremos denunciando y paralizando todos los procesos de privatización. Atzokoan, legebiltzarrean osoko bilkura eguna izan zen eta besteak beste, aipatu zuten euren gehiengoa baliatuta EAJak eta PSek babesturiko etxe bizitzak egiteko erreserba gutxituko duen lege erreforma tramitera onartzeko. Oposizioari dogmetan galdutaritzea egotzi diete gobernuko alderdiak. Lurzoruaren lege erreforma presazko prozeduraz tramitatuko da legebiltzarrean. Besteak beste, babestutako etxe bizitzarako gordetako lurzorua gutxitzea ekarriko du. Hala ere, etxe bizitza eskubidea bermatzeko neurria dela defendatu dueneko Andueza PSeko idazkari nagusiak. Es un compromiso con toda una generación. Esta ley es todo eso y nace de dos convicciones. La primera, que la vivienda es un problema que tiene solución, y la segunda, que las cosas tienen que cambiar en este país y nosotros estamos dispuestos a cambiarlas. Legea pragmatismoaren izenean defenditu du EAJak, oposizioari jarrera dogmatikoak izatea egotzi dio. Jonathan Moreno. ¿Hay algo constructivo en sus propuestas? ¿Hay alguna medida en positivo? ¿Hay algo que les parezca bien más allá de la regulación, los límites y las sanciones? Porque si lo hay, no lo hemos visto. Gobernuko alderdiek erreformaren onurak defenditu arren ezkerreko alderdiek gogor jo dute honen aurka. EH Bilduren ustez, etxe bizitza legeren aurkako kontraerreforma bat da Pradalesen gobernua babesten duten alderdiek onartu dutena. Lege hau kontraerreforma bada 2006ko legean jasotako hainbat neurri de facto indargabetuko dituelako, baina ez soilik 2006ko legean, inkluso 1994ko Maturana kontseilari sozialistak berak ezarritako etxe bizitza babestuen estandarrak are gehiago jaitsiko dituena. Xabier Astigarraga legebiltzarrak goratu die ez duela zentzurik inoiz baino etxe bizitza behar handiago dagoenean babes publikoko etxeen babesa gutxitzeak. Inoiz ez ditugu izan etxe bizitza babestuak egiteko horren exigentzia txikiak. Noiz eta inoiz baino beharrezkoagoak direnean etxe bizitza babestuak egitea. Eta legebiltzarrean ere torturaren biktimak babesteko nazioarteko egunaren testu inguruan ez da aurrera pausorik egon. EH Bilduk aurkeztu den proposamen batean Iratxe Sortzabal preso politikoari gogoraren baliabide juridiko guztiak eskaintzeko proposatu dute estatuaren agente gauzaturiko tortura argitu dadin. EAJ zein PSek ezezko eman diote ekimen honi. EH Bilduren proposamenak balioan jarri du Auzitegi Nazionalak Iratxe Sortzabalen aurkako torturak onartu izana. Inflexio puntutzat jo dute Eraitz Saeztegilaz. Epai honen bidez argi geratzen da, frogatutzat ematen da, Guardia Zibilak Sortzabal torturatu zuela, elektrodoak aplikatu zizkiotela makinaren pilak agortzeraino. Eta argi geratzen da, beste behin, mandatu patriarkalei segika 2 aldiz jazarri zutela gainera. Eta egitate honen aurrean, batzuek behar baino beranduago erantzun zuten, eta beste batzuk ezer gertatu izan ez balitz bezala jarraitzen dute. Guretzat, eskandalu bat da Audientzia Nazionalak tortura aitortu, eta honek eskandalurik ez sortzea gure erakundeen artean.
EAJ eta PSek, PP eta Voxek bezala ezezko eman diote EH Bilduk proposatu dituen neurriei. PSeko Miren Gallastegik esan du independentisten proposamenak amarru eta engainutik zerbait baduela. Tiene algo de trampa, tiene algo de artimaña, pero yo desde luego quiero adelantar que no van a contar con los socialistas vascos para intentar confundir de nuevo el debate político con una supuesta estrategia de acción, represión, acción, de equidistancia, de empate infinito, de duración de un conflicto hasta no sé qué fechas de avanzadísimo el siglo XXI. Xabier Barandiaren jeltzalek berriz, gogorak ez duela prozesu judizialetan sartu behar berretsi du. Goizeko 8:19 dira. Informazioaren aria. Estatu frantsesak 100.000 eurotan igoko du Euskararen erakunde publikoari ematen dion diru laguntza, gainontzeko kide guztiek ekarpen berbera egin behar dutelarik 400.000 euro gehiago izango ditu Euskal instituzioak. Ez da, hala ere erakunde honek eskatutako kopurura iristeko egoera. 1,5 milioi emendatzearen beharra aurreratu baitzuen Ipar Euskal Herriko hizkuntza politikaren bulego nagusiak. Horren erenera ez da iritsiko egoera. Parisen 100.000 euroei Akitania Berriko eskualdeak, Pirineo Atlantiko departamentuak eta Euskal Elkargoak pareko egoera burutu beharko dute. Eta aipatuko dugu baita ere, Euskal Autonomia Erkidegoko Lanbide Heziketako hizkuntza normalkuntza arduradunek Euskararen eskaintza parekatzeko plan estrategikoa ere exigitu dute lakuan. Zaloa badila. Ez dugu sentitzen hezkuntza sailetik lanbide heziketa euskalduntzeko bide horriak, inondik inora babesten gaituenik. Lanbide heziketaren planean ez da euskara aipatzen. Eta gure plana, euskal baldin bada, euskarak zutabe nagusia izan behar du. Lanbide heziketak lehen eta bigarren hezkuntzaren jarraipena izanik, euskararen eskaintza parekatzeko plan estrategiko bat beharrezkoa duela nabarmendu dute, bide horri esanguratsu, emankor eta enpresak euskalduntze bidean akuilu lana egingo duena. Era berean, egungo irakasle guztiek euskara gaitasuna izan beharko luketela adierazi dute. Egungo irakasle guztiek euskara gaitasuna izan beharko lukete. Hizkuntza eskakizunaren arabera, plazak perfilatzeak zentzua galdu du eta bereiztekotan euskara gaitasunik ez daukatenentzako bereiztu beharko lirateke. Beraz, lehen hezkuntza eskakizunetik bigarrera pasatzea gaitik, lehentasuna ez galtzea eskatzen dugu. Plazak daukan profilak irakasleon egonkortasuna edo jarraipena ez baldintzatzako. Itunpeko ikastetxeetako irakasleen euskararekiko baldintzak parekatzea ere beharrezkoa dela gaineratu dute. Ikasleak euskaraz matrikulatzeko kanpaina ganorazkoa eta indartsuagoa behar dela ere ohartarazi dute. Hortaz, euskaraz matrikula eta euskaraz ikasteko aukera hartu duten ikasle horiei lehentasuna eman behar geinieke. Bidea eman ikasle horiek euskarak ikas dezaten. Talde kopurua minimora heltzen ez bada ere, hau da, beti euskararen alde jokatu, gure hizkuntza gutxitua eta gutxiagotua baita. Gogoratu dute legearen arabera euskal hezkuntza sistemak konpromiso berezia hartzen duela euskararekin eta kulturarekin, eta baita haren transmisioarekin ere. Beraz, lanbide heziketa euskalduntzearen aldeko apustu sendoa, garbia eta argia eskatu diete erakundeei. Espainiako Konstituzio Auzitegiak amnistia legeari oniritzea eman da, orain berau, Carles Puigdemont, Kataluniako presidente ohiari aplikatzea falta da. Gonzalo Boye abokatuak iragarri du berehala aurkeztuko dutela babes helegitea garaian epaiek ez zioten amnistia lege hau aplikatu nahi izan berari, malbertsazioa legetik kanpo gelditzen zela esan da. Konstituzio Auzitegiaren ebazpenarekin tarte gutxi lukete epaiek bide horri eusteko. Que sean coherentes simplemente porque ellos han declarado que la ley es constitucional, que se enmarca dentro del ámbito no solo constitucional, sino también del derecho europeo y que por lo tanto es de aplicación. De hecho, dicen que es de obligado cumplimiento para todos los jueces. Eso entiendo les alcanza a ellos también. Helegitearekin batera behin-behineko neurriak eskatuko ditu Gonzalo Boye abokatuak Puigdemonten aurkako atxiloketa agindua bertan bera gelditzea eskatuz. Helegite onartu orduko Kataluniako presidente ohia etxera bidean izango dela ere aurreratu du Boyek eta hain zuzen, Auzitegi Konstituzionalaren osoko bilkurak amnistia legea babesteak ere erreakzio kateak harri du.
Alberto Núñez Feijóo, PPko buruak, segidan egin du auzitegi konstituzionalaren erabakiaren aurka, eta baita Pedro Sánchezen aurkan ere. Pues lo que se ha venido es a validar la autoamnistía que ha sido la moneda de cambio que ha entregado el señor Sánchez para ser presidente del gobierno después de haber perdido las elecciones generales. Es una vergüenza para cualquier demócrata, diga lo que diga un tribunal constitucional dividido. Y lo digo desde el respeto institucional hacia el Tribunal Constitucional. Pero es una vergüenza para cualquier demócrata. Es un ejercicio de corrupción política. PPren ondoezaz gain, Felipe González, Espainiako presidente ohi eta PSOEko buruzagi ohiak ere oso gaizki hartu du konstituzionalaren ebazpena. Barrabaskeriatzat eta lotsagarriatzat jo du. Esta autoamnistía es una vergüenza, pero una vergüenza para cualquier demócrata, desde luego para cualquier demócrata del Partido Socialista, para cualquier demócrata votante o militante del Partido Socialista. Y les digo, si esto se consolida tal como lo ha predicho el presidente del gobierno, conmigo nunca contará nadie que haya participado en esto, que es pedirle perdón a los que han hecho la barrabasada. Espainiako gobernuko presidenteak beraldetik albiste bikaina dela esan du, eta politika Katalunian bizi izandako gatazka oso zaila konpontzeko palanka dela aldarrikatu du. Bere ustez horrekin politikatik inoiz atera behar ez zuen krisi politikoa ixten ari da. Salvador Rilla Generalitateko presidenteak ere txalotu egin du auzitegi konstituzionalak amnistia legeari emandako bermea, eta adierazi du ez duela zentzurik legearen aplikazioa oztopatzeak. Diu l'aforisme Roma vocuta causa finita. El Tribunal Constitucional ha parlat. No té sentit obstaculitzar l'aplicació de la llei. Puc entendre que hi hagués gent que tingués dubtes sobre la seva efectivitat i sobre la seva constitucionalitat. Arlo ekonomikoare aipatuko dugu goiz honetan eta esango dugu aterpetze turistiko 16% murriztu dela Lapurdi, Nafarroa Bera eta Zuberoan. Erosteko ahalmenaren apaltzeak eta egoitzen eskaintzaren murrizketak ziurgabetasuna ekarri omen dute. Alokatze turistikoen etengabeko hazkundeari muga bat emateko Euskal Hirigun Elkargoak plantan ezarritako arautegi berriaren ondorioetako bat litzateke aipaturiko eskaintzaren apaltzea. Aurtengo lehen hilabetetako zifrak eskuetan, turisten gaualdiak 4% apaldu dira Ipar Euskal Herrian barne den departamentuan. Horren ordez, mendiko eremuan turismo jardura 11% hasi da urtarril eta martxoaren artean. Eta emakumentza zailagoa da, lana eta zaintza uztartzea. Horixe bera berretsi du Eustaten azken ikerketak gora egin du pertsonen zaintza eta lana uztartzeko zailtasun handia dituztela dioten emakumeen ehunekoak, gizonen artean berriz 30,2 jaitsi da. Etxeko lanei dagokienez, emakumeek gizonek baino denbora gehiago ematen dute hauetara dedikatuta. Eustaten inkestaren arabera, emakume landunek 2,1 ordu ematen dituzte egunean etxeko lanetan, eta gizonek berriz 1,6 ordu. 15 urtetik beherako seme-alaben zaintzari dagokionez, emakumeek batez beste 1,2 ordu gehiago ematen dituzte egunean gizonek baino. Mendekotasuna duten pertsonak zaintzeari dagokionez, berriz, emakumeek 2,2 ordu ematen dituzte egunean, eta gizonek 1,6. San Ferminak pizteko ardura, herritarrek jala Nafarroari eman izana ez da Gazaldean oharkabean pasa. Bertako erietxe batetik San Ferminetan lortutako babesa eskertu dute eta ziren marrazki batera biliz. Hau da erietxe sendagileak, erizainak, ambulantzietako langileak eta beste batzuek mezu hunkigarria helarazi diote jalari. Biziki eskertuta beren egunerokoan etenalditxo bat eginez. Sarraskiaren erdigunetik irribarre batzuk, Iruñetik jasotako albistaren ondorioz. Egoera guztiz larrean ari da erietxea, Israelen erasoak hasi zirenetik. Eta Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan mobilizazio jendetsuak izan dira Palestinarekiko elkartasunez. Stop genozidia Europa laguntzaile irakurtziteken Bilboko manifestazioko buruko pankartan jendetsua izan da Gernika Palestinak deitu duen hiriburu bizkaitarrekoa eta bat egin dutein bateragile Gazako egoera jasanezina dela ere salatu dute. Gasteizen, Iruñan eta Donostian Palestinarekin elkartasuna plataformak deitu ditu protestak, kasu honetan pankartan Israel desegin Iranen aurkako eraso imperialista gelditu irakur ziteken eta
horiekala esango dugu baita ere Israelek Palestinar lur guztian jarraitzen duela erasoekin, Gazan beste dozenaka hildako eragin ditu, tartean Irin bila joandako 18 lagun. Zisjordanian kolonoen erasoekin ere bere horretan jarraitzen dute. Tiro hauek ez dira Gazakoak, Zisjordaniako Kafir Malik irekoak baizik, Ramala ekialdean. 100 kolonok eraso egin zieten palestinarrei ibilgailuak, etxeak eta jabetze isu emanez. Palestinarrak defenditzen saiatu zirenean, Israelgo ejerzitoa izan zen tiroka hauen aurka egin zuena. Antzeko eraso gehiago izan dira Zisjordanian bertan ostegun honetan. Frantziako atzerri ministeritzak kolonoen erasoak gaitzetsi ditu. La France condamne les attaques répétées de colons israéliens en Cisjordanie, au cours duquel 4 Palestiniens ont été tués ces derniers jours à Kafr Malik. 2023ko urritik 60tik gora landaremuko komunitate palestinar desagerrarazi ditu Israelek. Bitartean, Gazan beste 59 hildako eragin ditu Tel Avivek. Horietako 18 esan bezala Irin bila banaketa puntu batera joan zirenean. Israelgo gobernuak Gazako laguntza are gehiago murrizteko asmoa iragarri du gainera. Segurtasun nazionalereko ministroak laguntza oro etetea eskatu du. Netanyahu Gazaren iparralderako plan berri bat eskatu dio ejerzitoari. Laguntza ororen iristera oztopatzea eragin dezake. Eta enegarren aldiz bere babesa adirazi dio Donald Trumpek Benjamin Netanyahu Israelko lehen ministroari. Oraingoan, eroi handi badela esan du Trumpek eta bere aurkako epaiketak bertan bera uzteko eskatu du. Ustelkeriagatik ditu epaiketak zain Israelgo lehen ministroak, sorgin eiza dela dio Estatu Batuetako presidenteak. Eroi handia dela Netanyahu eta bertan bera uztek utzi beharko luketela haren aurkako epaiketa. Bitartean, Europar Kontseiluak ez duetengo Israelekin duen elkarkidetza akordioa. Batzordearen txostena jaso du Estatuetako ordezkariak elkartzen dituen kontseiluak. Tel Avivekin duen lehentasunezko tratua ez du ikutuko. Naiz eta bere adierazpenean, Gazaren aurkako blokea altxatzeko eta berehala sueten bat ezartzeko eskatu duen. Pedro Sánchez, Espainiako presidentea izan da akordio hori bertan bera uztea eskatu duenetako bat. Hitzarmenaren 2. artikuluan giza eskubideen errespetua aipatzen da, eta Israel ez da ari betetzen. Creo que es más que evidente que Israel está violando ese artículo 2 y por tanto lo que defenderé hoy en el Consejo Europeo es que Europa tiene que suspender el acuerdo de asociación con Israel. Sánchezen hitzek Israelen haserre eragin dute. Moralki defenda ezina den jarrera izatea egotzi dio agintari espainiarrari eta historiaren alde okerrean kokatu dela ohartarazi dio. Kirol aria, naiz irratian. Eta goizeko 8:30 heldu garela kirol kontuak aipatuko ditugu. Oñatz Aizpuru, egunon. Egunon peletan entzule guztia, bai Euskal Herriko ardi moztalde txapelketa eta nazioen arteko lehiaketa jokatuko dira lehenengoz irailaren 27an Abadinoko probalekuan. Emozioz betetako jaialdia izango da eta egun osoko egitarago paro antolatu du Euskal Ardi moztaldean elkarteak. Horrez gain, nazioen arteko txapelketa esan bezala Euskal Herria, Frantzia, Espainia, Eskozia, Irlanda, Herberea eta Alemania izango dira aurrez aurre. Euskal Herriko eta nazioarteko moztailerik onenetako batzuk ikusi izango dira bertan. Teknika, abiadura eta trebezia handiko ikuskizuna izango da. Egun osoko planak, tresnerien erakustaldiak, umentzako tailerrak, Euskolabel produktua dastatzeko aukera eta ardi eta artile produktuen azoka barne hartuko ditu irailaren 27an beraz, Abadiñon adin eta gustu guztietarako. Futbol kontuetan berriz, Urko Izetak Atletikekin berritu du, Mirandesen aritu da, denboraldia honetan 25 urteko Izeta eta 15 gol sartu ditu Hypermotion Ligako taldearekin. Atletikek utzita zen eta hala kontratua berritu eta lehen taldeko fitxa atera dio Aiarrari Atletikek. Ernesto Valverderen esanetara izango da beraz. Berritzearen berri emateko argitaratutako harrean, Izetak bertan ikusgarria duela esan du Atletikek, batazbesteko ikusgarria kontuarik izanik, zenbat minutuz izan den berdegunean eta zenbat gol sartu dituen bigarren mailan. Eta azkenik esan, Impalako pilotariak, pala profesionaleko enpresakoak uztailaren batetik aurrera 13 pilotariz osaturiko kuadro bat izango duela, dakizuenez, lan gatazka izan da honetan. Eta greban ere palistak oharbidez Pablo Hernán Fusto eta Jagoba Madariagari ekainaren 30ean kontratua amaituko zaiela iragarri du hori bai
Impalak eta aurrez ere kontratu amaitu zitzailean Esteban Gaubeka, Iker Gordon eta Ibai Perezi haiei leporatzen die oharrean haien egoera ekainaren 9 pilotei enpresak aurkeztutako kontratu berritze eskaintza ez zutela onartu. Greban dauden Iñaki Urrutia, Asier del Rio, Oier Alkorta eta Roman Maldonado eta Dan Nekolekin batera, Ton Loil, Paul Canton, Leo Etxesar, Dylan Kamiade, Endika García, Silvestru, Oier Sanguines eta Julen Urkijo batuko zaizkie uztailaren lehenengotik aurrera. Kuadro honi Impalako pilotaria beraz, haiek izango dira Pelle. Ederto, eskerrik asko Oñat. Bai, gero arte. Helduden abuztuaren 29an Ekizaren disko berri bat izango dugu eskuartean. Jurgi Ekizak iragarri baitu, ostegun honetan, musikaria saioan, irailaren 18an hasiko duela bira, Bilboko Kafe Antzokian eta Euskal Herriko azken kontzertua urriaren 28an Baionan izango dela, baina bidean, tartean, hogeitik emanaldi ere eskainiko ditu. Iker Gurrutxagarekin izandako elkarrizketan, lehen aurrerapen bat ere entzun ahal izan dugu, Gora Negarra izenburua daramana. Urgazia isurdadin, begi masail espain, ia, kitzikatu, arte garondoa bere ala, lasaitzen zait. Itxasuaren besarkadak baretzen nau, ez nau solik besarkatzen, baizik eta onartzen bere baitan eta ber momentuan ene baitan onartzen dut ere bai. Itxasuaren besarkada besarkada absolutua. Itxasuaren besarkada besarkada absolutua. Une batez bategini libratzen gira elkarreganik. Euskotrenek jakinarazten du. Irungo jaietara joan nahi duzu? Igo, eramango zaitugu eta. Zerbitzu bereziak autoa hartu gabe goza dezazun. Informatu ordutegiei buruz, webgunean edo aplikazioan. Egin bat mugikortasun jasangarriarekin. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Garrarekin opari, Kriston martxa dabil kamiseta. Historiako iesaldirik dantzatunetik 40 urte beteko dira uztailaren 7an. Gertaera hori gogoratzeko, Kriston martxa dabil kamiseta prestatu dugu. Eskuratu ezazu, Garrarekin.
Ekainaren 29an kartilla eta lehen kupoia. Gara. Entzun mesedez, 356 LSD matrikuladun autoaren jabeak mugitu dezala dagoen tokitik. 356 LSD matrikuladun autoaren jabeak mugitu dezala dagoen tokitik. Bestela, garabiari abisua eman beharko diogu. Mila esker. Eta orain nola disimulatuko dut? Parrandan lo hartu dudala ondartzan. Uda honetan ere, zure goiza freskatzera gatoz. Laster naiz irratian, kosta ala kosta. Egun sentiak loizko lau zutabe ditu. New Yorkeko egun sentiak loizko lau zutabe ditu. Data ez du inorkaoan hartzen, ez baita biharamunik esperantza posiblerik. Batzuetan txamponek saldoa morratuetan, aurra abandonatua, irensten dituzte. New Yorkeko egun sentiak, loizko lau zutabe ditu. New Yorkeko egun sentiak loizko lau zutabe ditu. Ateratzen lehenengoek ezurretan dakite, ez dela paradisurik maitasunik izango. Zenbakien eta legeen loira doazela, joko zikinetara, izerdi alferrera. New Yorkeko egun sentia, loizko lau zutabe ditu. New Yorkeko egun sentia, eskilaretan ainuri. New Yorkeko egun sentia, loizko lau zutabe ditu. New Yorkeko egun sentia, loizko lau zutabe ditu. New Yorkeko egun sentia. Ikastetxe batean pentsatzen dugunean, gogora etortzen zaizkigu umeak, eta noski irakasleak. Baina eskoletan ere badago beste ofizio bat, premiazkoa dena gainera, atezaina. Egunerokoan, eskola osotik ibiltzen dira, harremana dute ikasleekin, irakasleekin eta gurasoekin noski. Sarriguren herriko Hermana Zurizpi eskola publikoan adibidez, atezainak fotokopia asko egiten ditu egunero. Fotokopia makinaren aurrean topatu dugu hain zuzen Luis Urzainki, Hermana Zurizpi eskolako 3 atezainetako bat, eta ofizio eta afizio saio honetako protagonista. Gustatzen zaizu zure lana? Bai. Komendatuko zenuke? Bai. Atezain. Bai.
jakin barruzu ere, pues, dela jende pilo batekin, txiki pilo batekin, eta arreta eskatzen dizut eta horrela, baina gustoko baituzu txikiak eta bazilatxa pizka bat, bromaren bat egitea, eta ongi nik uste lan polita dela. Bueno, txikiak eta irakasleak ere, kudeatu behar dituzu. Igual horiek okerrago dira. Ofizio eta afizio, naiz irratian. Larun batetan, arratsaldeko ordu 2etan. Informazioaren aria. Aldu zaigu, analisi mailaren tenorea eta goiz honetan ikasturteko azken hautetxen analisi maila daukagu. Horretarako gurekin daude, PSeko Maria Luisa Gurrutxaga eta EH Bilduko Markel Ormazabal, egunon? Egunon. Egunon zuei. Zer moduz? Ondo esan beharko, bai. Oporretarako gogoz, naiz eta oporrak oindikan urrutik ikusten dira. Bai, egia da. Atzo bertan oporrei buruz hitz egiten ibili ginen, nola hartu, nola koordinatu, eta zerren irizpidea, baina ahaztu zitzaigun, eta zuek ere hautetxiak zaretela, asko egiten den gauzetako bat ere izaten da, oporrak hartu baino aurretik balantze bat egin, zein izan den urteko elementuri nagusina, zertan ibili zareten buru belarri, zakit, galdetuko dizuet horri buruz ere bai, zentzatzen izan da urteko, zakit, albiste, urteko ekimen politikoa, urteko galdera. Hainbeste gauza egon dira, baina ni azpimarratuko nuke azken egunetan jakin dugun epaitegi konstituzionalaren erabakia amnistia legearen inguruan. Hori guretzat oso berri ona da, aurrera eraman diren politikak Katalunian elkarbizitza eta normalizazioa lortzeko nolabaiteko bermea da, eta gu horrekin oso pozik gaude. Eta gero askotan esaten dana, batez ere eskuina eta ultraeskuinak esaten duena kongresuan ez dala aurrera ezer ateratzen, eta holakoak, hori ez da egia. 1000 eta piko ekimen pasa dira kongresotik, eta ia 1000 gobernuak atera du aurrera, eta aurkeztutako lege guztiak. Beraz, nik balantzea hori egingo nuke. Bueno, zaila da, ez? Ikasturteaz ari gara, ez? Hainbeste urteaz, zaila da, gai bakarra aipatzea. Nik esango nuke, mundua bere horretan hartuta, ikasturte hau azelerazio ikasturte bat izan dela, ez? Aurretik antzetozen hainbat dinamika eta iragertzen ari ginen hainbat kontu, ikusi ditugu nola gauzatu diren eta gaina ze abiaduretan, ez? Nik begirada hori, akaso igual mundura zabalduko dut, eta munduak ematen digunea abisua momentu honetan, kezka da, beldurra, ez ikusten dugu gerrak eta Trumpen etorrerak nola astindu duen panorama guztia, aldaketa klimatikoak azeleratzen jarraitzen du ere bai, horren ondorioak ere, urte honetan akaso ez, baina ikasturtan bai pairatu ditugu eta bastante gertu, hortxe daukagu Valentziako danarekin gertatutakoa, orduan, zaila egiten zait, albiste bakarra edo gai bakarra aipatzea esango nukena da hori, ez? Iragartzen ari ginen dinamika guzti horien, hiperrazelerazio bat bizi izan dugula, eta gehituko nuke, oain oporretara goazela etxeko lan desenterekin. Segurenik gaurroko izan zeharritze egingo ditugun hainbat konturen etxeko lanak egiteke ditugu ikasturte berria ondo hasi alizateko. Nago zurekin, zuk esandakoarekin. Baina, nire partetik pixkat optimismo pitxin bat jarri nahi duen, baina bai, arrazoi osoa daukazu egoera geopolitikoa, aldaketa klimatikoa, eta zeban gauza hor ditugu mehatxu
oso handiak. Ba, lehen aipatu zuen amnistialegea, geroxeago aipatuko dugu, baina orain aipatuko duguna da torturaren biktimen aldeko nazioarteko eguna, izan dela ostegun hau, eta testu inguru honetan Gogora Institutuak mai inguru antolatu du, eta besteak beste Ixone Fernandez Santurtziarrak 2005ean torturatua izan zenak bertan izan da, ekimenan parte hartu du. Ixone Fernandez 2005ean atxilotu zuen Espainiako poliziak eta torturatu egin zuen. Behin-behineko espetxealdia 4 urteman ostean aske geratu zen, kargurik gabe. Pues yo, como ha dicho Latz, fui de esas personas que después de 5 días de incomunicación, cuando el juez me notifica que voy a ir a prisión, sentí un alivio terrible porque para mí era se acabó. Ya está, voy a la cárcel, no sé lo que me depara la cárcel, pero este infierno se termina. Torturaren biktimek pairatzen duten isiltasuna salatu du eta aitortza oso askatu du halaber. Izan ere, Fernandezek kritikatu du torturatuei APK eta erdi ezkutuan egiten zaiela aitortza. He estado 5 años en terapia, he pasado el protocolo de Estambul, se me ha verificado a esos niveles como una persona torturada que dice la verdad, pero yo no puedo recibir un reconocimiento institucional porque la ley de reconocimiento de víctimas, por un lado, a día de hoy está cerrada y por otro lado tiene un arco temporal en el que yo no tengo acceso a presentarme a esa ley. Entonces, es importante, todas las víctimas tenemos derecho a ese reconocimiento independientemente de que hayamos sido torturadas en 1960 o en el 2014. La tortura es una herida muy traumática, muy profunda. Ixone Fernandezekin batera, Francisco Etxeberria, lege eta auzitegi medikuntzako mediku espezialistak eta Olatz Barrenetxea psikologoak ere parte hartu dute. Etxeberriak aitortza eskaerak aurkezteko aukera berriro zabaltzeko eta epe mugarik ez erteko eskatu du. Barrenetxeak beraldetik adierazi du tortura fisikoak ondorio psikologikoak dituela eta tortura psikologikoak kalte fisikoak ere eragiten dutela. Bestalde, Maria Jesus San Jose, Justizia eta Giza Eskubideen Sailburu Sozialistak torturaren errealitatea aitortzeaz gain gaitzespen irmoa adierazi du eta gertutasuna azaldu die torturaren biktimei. Biktima izan direnen, zaretenen, babeserako nazioarteko egunean, gaur, zera, adierazi nahi dut. Nire gaitzespen irmoa indarkeria horri, gurean lekurik izan behar ez zuen horri. Zuei indarkeri hori jasan duzuen noi, nire babesa adierazi nahi dizuet, eta gertutasuna eta ordezkatzen dudan gobernuarena, sarri asko seguruenez faltan sumatu duzuena. Ba, kontsultatuko dizuetzuei, ikusi dugu, tortura orain artean ukatu izan den errealitate bat izan ote den Euskal Herrian, nola ikusten duzue auzi hau, badirudi gehiago aipatzen dela, tortura, neurriak ere badaude, baina etxeko lanak ere badaude, nola ikusten duzu auzia? Bueno, bani, Maria Jesus garbi esan du, ez? Alde batetik, eskubide guztien urraketaren aurka beti egon gea. Eta beste alde, aitorpen bat eginda, gure aldetik ez da lehendabiziko aldiz, aitorpen hori egiten deguna, etxeko lanak daudela, esan duzu, bai, etxeko lanan handiak daude inguru honetan, hemen gertatutako giza eskubideen urraketa guztien inguruan, egon behar du nolabaiteko debate politikoa eta gizartearen debate bat, eta aitormena babesa eta errekonozimentua izandako urraketa guztietzako. Tortura onartu ezina da eta demokraziaren kalitatean nolabait geisten du, hori garbi dago, eta gero Ixonek esan duen bezala pertsonengan usten ditun ondorio latzak, ezta? Onartu ezina ikuspuntu guztietatik. Bai, bueno, nik matiz txiki bat egingo nuke, demokraziaren kalitatea jetxi baino esango nuke torturak demokrazia birrindu egiten duela, ez?
Bueno, bai, ukaezina da ez, azkenengo urtetan eman dira aurrera pausoak instituzionaldetik gutxienez gure inguru honetan, Euskal Herrian bai eman dira aurrera pausoak, atzo bertan ere bai ikusi genuen. Hala eta guztiz esango nuke, Estatu Espainiarrean, oraindik ukatzen jarraitzen den errealitate bat dela, ez? Torri zai burura duela ez asko, EH Bilduko Arnaldo Otegik berak aitortu zuenean, ez? Bera ere torturatua izan zela, Espainiarra estatuko edabide zenbaitetan irakurri genituenak, ez? Ez da soilik ukatzen zela realitatea, baizik eta realitate edo torturaren defentsa nola egiten zen ere irakurri genuen. Atzo bertan, edo uste dut gaur publikatzen dela, Memoria Institutoko zuzendariaren elkarrizketa bat, ez? Eta titularrak esaten zuen, demokrazian ezinezkoa dela errelato bakar bat egotea. Ados nago horrekin, kontua da, errelato ezberdinak egotea ezin duela ukatu gertakarien egia ere bai, ez? Beste gauza da, gertakari horien inguruan egiten ditugun irakurketak eta balorazioak. Baina berriro diot, errelato horiek ezin dute gertakarien egia hori izkutatu. Eta tortura herri honetan gertakari egiazko bat izan da, ez? Ni neu, adibidez, 19 urterekin atxilotu ninduen Polizia Nazionalak eta torturatua izan nintzen, aurreko aste honetan bertan 23 urte bete ditut, alegia pasa dira 21 urte baino gehiago, eta reparazio horik, berriki entzuten hasi naiz, ez, gutxienez hemengo instituzioetan. Baina esango nuke asko dagoela egiteko, eta adibidez, azken aldian egiaren batzordeak edo giza eskubideen urraketen batzorde ezberdinak eta egiten dituzten lanekin eta horre kasu gero eta kasu gehiago argitaratzen joan dira, eta Nafarroarena nik uste kontu interesgarria dela, Nafarroan adibidez 2007-2008ko kasuak ere bai baztertu dituztelako. Eta uste dut hori dela garrantzitsua, eta erkidegoan gehiago kostatzen ari zaiguna, eta da hori tortura denbora luzez luzatu den praktika bat izan dela, demokrazia deitzen diogun garai honetako gobernu guztietan egon den praktika bat, horrek deseroso egiten du kontu hau, baina uste dut ezinbestekoa dela, ezinbestekoa da, herri bezala, komunitate bezala, torkizunari begira urratsak ematen jarraitu ahal izateko bizikidetzaren bidean. Nik gauza bat gehituko nioke, ados nago zuk esandako horrekin funtsean, baina nik gehituko nioke ere herri honetan egin behar dugun ariketa edo hori baino zabalagoa da. Hori barruan, hori barruan. Baina oso zabala hemen gertatutakoari buruz bere kontesto osoan. Eta hor kokatzen da tortura tamalez ere. Berez, aurrera pausok ematea, funtsezkoa da, benetan elkarbizitza rekonziliazioa eta aurrera benetan jo nahi baldin badugu, gu hor gaude, garbi dago. Igual bada aipamen interesgarri bat, eta da, jake Donostian gaudela aprobetxatuz, duela pare bat urte lortu zen, Espainiako gobernuarekin hitzarmen bat, La Cumbre eraikina Donostiako, eta guztiok ezagutzen dugu zenolako iragan iluna daukan, hain zuzen ere, estatu indarkeriaren biktimen inguruko lanketak egiteko memoria historikoaren kontestuan egia da, baina, estatu indarkeriaren biktimen inguruan. Hau ere pausu interesgarri bat izango da, gauzatzen denean, eta hori martxan jartzen denean, hemendik handei bat hori ere azeleratu dadin, azelerazio hori interesgarria eta ona izango da, ez hasieran aipatu ditudanak bezalakoa, eta hori ere izango da, erreparazioan eta aitortza horretan jarraitzeko, eta bestela ere, erabat ados, gatazkaren kontestu orokorrean egin beharreko gogo eta guzti horrek. Horri, itzulita aipatu duzun Alberto Alonsoren elkarrizketa horretara, esaten zuen, bakoitzak norbere memoria eratzen duela eta guztien artean eratzen dela memoria komunitate bat. Baieztapen hau Euskal Gatazkan nola kokatzen zu, ez askotan hitz egiten da errelatuaren bataiaz, baina akaso
objektiboa da, edo behintzat elkar erantzuleago bat ere bada, bakoitzak berea duela, baina aman komuneko oinarri batzuk ere egon daitezkela, eta batzuetan ere badirudiela zuriak ala beltzak izan behar garela. Ez, bakoitzak bere bizipenak ditu, ez? Eta, baina nire ustez, eta lehen esan nahi nuena zen, nolabait almena izan behar degula, nolabaiteko zoru komun bat eraikitzeko, ez? Eta hortikan bakoitzak bere bizipenak, bere ez dakit nola esan, bere memoria eratuko du, baina badago zoru etiko bat, nun posiblea izan beharko litzateke ados jartzea. Adibidez, gure kasuan garbi esan dugun 1000 aldiz, guretzat etaren violentzia eta galek egindakoa ere, kontra ez, beti egin dugu denunziatu eta horretan oso argi izan gea, ez bakarrik etarekin, guk ere asko sufritu genuen, baizik galek egindakoari buruz hemen PSEek oso argi esan du horrelakoak onartu ezinak direla, eta hori suabea jartzen, ez? Berez, hortikan abiatuta, nire ustez, aitorpen hori denok egingo bagenu, aurrera pauso handi bat izango litzatekeela. Baina, Markelek esan duen bezala, poliki-poliki, aurrera jotzea hori da importantea. Nik uste baduela parte oso interesgarri bat, atzo, Memoria Institutuko zuzendariak izan dakoa, eta da hori ez, momentuatan hemen ere hitz egin da errelatoen bataiari buruz, ez da bataiatu errelatoekin, onartu eta ulertu behar dena da bestearen errelatoa. Baina beti ere, eta uste dut hau dela garrantzitsua, errelato desberdinak egonda ere horrek ezin du ezkutatu gertakarien egia. Eta gertakarien egia zein den jakiteko, horrela bat adostu beharko da lurzoru komun etiko bat, ez? Eta hori ez da besterik, eta uste dut hor konsenso oso handia daukagula, eta da giza eskubideen urraketa, ez? Mandiren giza eskubideen urraketen aurkako gaitzespen hori, da nolabait zoru etiko hori, eta hortikan aurrera egin beharreko lana. Baina berriro diot uste dut interesgarria dela, orain arte egon gera elkarri mokoka errelatoarekin ere bai, eta onartzen balin badugu bestearen errelatoa ezberdina dela, naiz eta egia minimo batzuk onartzen diren, nik uste aurrera pauso bat badela ere. Ados, Goizeko 9 heldu direla nabarmenduko dugu. Israelek palestinar lur guztian jarraitzen duela erasoekin, Gazan beste dozenak hildako eragin ditu, tartean Irin 1000 joandako 18 lagun Zisjordanian kolonoen erasoekin jarraitzen dute. Santa Maria, egunon. Egunon Pegi, egunon entzule, tiro hauek ez dira Gazakoak, Zisjordianako Kafir Malik hirikoak baizik, Ramala ekialdean. Egun bat kolonok eraso egin zieten palestinarrei ibilgailuak, etxeak eta jabetzei zu emanez. Palestinarrak defenditzen saiatu ziren, Israelgo ejerzitoa izan zen, orduan tiroka hauen aurka egin zuena. Antzeko eraso gehiago izan dira Zisjordanian bertan ostegun honetan. Frantziako atzerri ministeritzak kolonoen erasoak gaitzetsi ditu. La France condamne les attaques répétées de colons israéliens en Cisjordanie au cours duquel 2023ko urritik 60tik gora landa eremuko komunitate palestinar desagerrarazi ditu Israelek. Bitartean, Gazan beste 79 lako eragin ditu Tel Avivek. Horietako 18 Irin 1000 banaketa puntu batera joan zirenean. Israelgo gobernuak Gazako laguntza are gehiago murrizteko asmoa iragarri du. Segurtasun nazionaleko ministroak laguntza oro etetea eskatu du. Netanyahuk Gazaren iparralderako plan berri bat eskatu dio ejerzitoari laguntza ororen iristziera oztopatzea eragin dezakena. Eta gurera hurbilduz, Pegi aipatu behar dugu estatu frantsesak 100.000 eurotan igoko duela Euskararen erakunde publikoari ematen dion diru laguntza. Gainontzeko kide guztiek ekarpen berbera egin beharko dutenez, 400.000 euro gehiago izango ditu euskal instituzioak. Ez da hala ere erakunde honek eskatutako kopurura iritsiko egoera. 1,5 milioi emendatzeren beharra aurreratu baizuen Ipar Euskal Herriko hizkuntza politikaren bulego nagusiak. Horren erenera ez da iritsiko beraz igoera. Parisen 100.000 euroei barkatu Akitania herriko eskualdeak, Pirineo Atlantikoetako departamentuak eta Euskal Hiri elkargoak pareko igoera burutu beharko dute.
Horiek nabarmentzekoak ordu honetan, eta unaren nondik norakoak ere ezagutuko ditugu. Itxaso Leon, egunon? Kaixo egunon Pelle eta egunon entzule, osasun maila izango da eguneko gai nagusietako bat, ikusi beharko da ostiral honetan bertan amaitutzat ematen duten negoziazioa edo ez. Gauza gehiago sortuk nazio konferentzia du Abadiñon, sarek antolatuta hileko azken ostirala dugu, eta bestalde Gazako mundu martxan parte hartu duen Podemosen ordezkaritzak prentsaurrekoa emango du. Bide batez, Palestinarekin elkartasunak ere mobilizazioa deitu du Bilbon gaurko. Eta gertu dugu LGTBI arrotasunaren eguna bihar ospatuko da, baina lehenago agerraldi desberdinak izango dira horren inguruan. Egam elkarteak egingo duena edo erakunde desberdinek hiriburuetan deituta dituztenak adibidez. EHUko udako ikastaroetan hainbat aipagai izango dituzte gaurkoan, batetik suizidioa, osasun mental eta gazteak, bestetik bidaiderik gabeko adingabe atzerritarrak. Iruñan, Amalainen ezarri behar duten Oharrizeko planta fotovoltaikoaren proiektuari buruzko xehetasunak emango dituzte. Gasteizen hiri hori eta Bilbo arteko autobus emakida bateratu berria aurkeztuko dute, eta Deustun gentrifikazioaren aurkako manifestazioa egingo dute arratsaldean. Ekonomia gaietan Eskoriatzan lan ezbeharren aurkako elkarretaratzea egingo dute azken heriotzak salatzeko, eta Muru eta Ontziolak Baia Kandela ontzia uretaratuko du ostiral honetan Mureloil Euskal Armadorearentzat. Munduan Gaza eta Iran izango ditugu begin mugan, baita Hungariako LGTBI goi bilera ere, eta amaitzeko kulturari dagokionez gaur bertan abiatuko da EHZ eta jaialdia, bestalde ekosistema kulturalari buruzko elkarrizketak jasoko ditu naizek, eta aipatzea ere gaur goizean zehar Atlantikaldiko lehen izenen iragarpena eskainiko dela. Guzti hauekin galditzen gara, eskerrik asko Itxaso. Bai, gero arte Pili. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidei dagokienez badu nabarmentzeko jazueraren bat, eritz? Azken orduko eragozpenik ez, Peli. Ados, eguraldiari dagokienez esango dugu, temperaturak goranzko joerarekin izango ditugula, bero bolada datorreta, une honetan behintzat, esango dugu, 18 gradu dauzkagula Iruñan, 19 gradu Baiona eta Donostian, 16 gradu Gasteizen, 20 gradu Donibane Garazin, eta 21 gradu Bilbo zein Maulen. Eguraldiaren iragarpena Iker Ibarluzeak. Eguraldi eguzkitsu eta egonkorra nagusituko zaigu ostiral honetan, baina jada bero egiten hasia izango da bereziki lurraldearen hego isurialdean. Goizean behelaino pixka bat agertuko da barnealdeko bailaretan, baina eguzkiak oso azkar xurgatuko ditu eta segituan zeruan urdina nagusituko da eta giro eguzkitsuaz gozatu ahalko da. Eta arratsalde partean, mendi kontraren batean eta kostaldetik gertu hodei baxuren bat edo beste agertuko bada ere, zeruan urdinak nagusi izaten jarraituko du eta eguraldi eguzkitsu eta ederra nagusituko da. Haizeak goizean aldakor xamar joko du, kostaldean ego ukitutxo batekin, arratsalde eguerditik aurrera hobe esan da. Ipar haizea lurralde osora zabalduko da, eta ego isurian bolada biziak utziko ditu, bereziki Nafarroa erdi eta egoan, temperatura minimoek bera ingo dute eta goiza desentez freskoagoa izango da, 11 eta 18 gradu bitartean errendituko dira minimoak, maximoek aldiz gora ingo dute, baina goraka dau handiago izango da ego isurialdean eta bertan jada bero handi xamarra izango da. Kantabriar isurialdean neurriko beroa izango da, 23 eta 28 gradu bitartean errendituz. Temperatura maximoak ego isurialdean aldiz, 29 eta 30 gradu bitartean errendituko dira. Temperatura freskoenak Bizkaiko kostaldean emango dira, altuenak aldiz, Erriberan. Bainugela berritzeko garaia dela uste duzu? Behar duzun guztia daukagu. Zeramika, komunontziak, txorrotak, dutxa itxiturak, altzariak eta osagarriak. Denetarik leku bakar batean. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena bainugela mota guztietarako. Bai, Alkainen! Hau berua. Krema pixkatu eman berko dugu, estela? Oi, badio, krema? Ze? Aztu intzaitela etxen? La hordi, hoixo besteik esan ez da. Uda honetan ere, zure goiza freskatzera gatoz. Laster naiz irratian, kosta ala kosta. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria. Goizeko 9:08 dira, hemen jarraitzen dugu naiz irratiko informazioaren aria saioko analisi mailan, gaurkoan hautetxeekin Markel Ormazabal eta Marilusa Gurrutxaga,
Eta esan dugu, nabarmendu dugu, eguneko albistetako bat izango dela Euskal Autonomia Erkidegoko osasun maila, izan ere, bertan protagonista bihurtu dena ere bada lankidetza publiko-pribatuaren aipagaia. Gaurkoan da bilkura eta Lakuako gobernuak gaur bertan itxi nahi du akordioa adostasun zabal batekin. Alberto Martínez, osasun sailburua burdutela, osasun itunaren mahaiko kideek 11. bilera egingo dute ostiral honetan Bilbon. Adostasun zabal batekin akordia lortzeko helburua mahai gainean dutela. Soy optimista para mañana. Las 24 líneas de trabajo han sido aprobadas por unanimidad en unos casos y por amplia mayoría en otros. Lankidetza publiko-pribatuaren gaia izan da azken egun hauetan eztabaida piztu duena. Martínez sailburuak alor honetan lortuen adostasuna lehenetsi du. La colaboración pública no nos separa. La colaboración pública tiene un acuerdo mayoritario de más de 20 y tantos agentes que han aprobado el documento final, que han aprobado alguna enmienda que ha presentado alguna gente. EH Bildu presarik ez izateko eskaera gauzatu du eta Lakuak osasun sistema publikoaren aldeko apustu egiten duen ala ez erakusteko unea iritsi dela nabarmendu du Nerea Kortajarena legebiltzarkideak. Eta orain, puntu honetara iritsita, garaia da Eusko Jaurlaritzak osasun sistema publikoarekiko konpromesua hartu eta herritarren mandatua edo agindua betetzeko asmoa duen edo ez jakiteko. Alderdi independentistak zuzenketa aurkeztu dio esekutiboak aurkeztutako dokumentuari. Osasun sistema publikoa indartzeko hainbat jardura hildu proposatuz. Ostegunean jakin zen osasun sailburuaren ahotik adituen taldeak zuzenketa hori atzera bota duela. Sumar mugimenduak berriz dagoeneko iragarri du ez duela bat egingo enpresa pribatuek osasun publikoan parte hartzea normalizatuko duen itun batekin. Jon Hernandez legebiltzarkideako hartarazi du Sumarrek ez duela onartuko azpikontratatzeak normalizatuko dituen eredu bat ehunekoa edozein izan da ere, eta albiste ere izan da LAB sindikatu ez dela gaurko osasun itunaren azken bileran izango. Politika privatizatzaileak kanpoan usteko asmorik ez du Osakidetzak sindikatuaren ustetan, eta hori batera ezina da osasun sistema publikoaren aldeko apustuarekin. Horixe bera berretsi dute. Zalo, adiola. Labeko ostegun honetan emandako prentsaurrekoan azaldu duenez, Osakidetza eraldatzeko eta indartzeko alde batera utzi behar dira orain arte egindako politika privatizatzaileak eta sektore pribatuarekiko mendekotasunak salbuespenezko justifikatua eta aldi baterakoa izan behar du. Que no ha habido ninguna voluntad para abordar el cambio profundo de políticas que requiere Osakidetza. Y por esta razón, LAB mañana no irá a la reunión de la Mesa de Salud. LAB no va a estar en el acuerdo, LAB no va a estar en el pacto de salud. Se han priorizado los intereses del lobby privatizador y con el pacto de salud lo que pretenden es darle una pequeña capa de pintura y dar una imagen renovada a Osakidetza. Mañana no se termina nada, que con pacto o sin pacto seguiremos denunciando y paralizando todos los procesos de privatización. Kontsulta egin behar dizuet, nola ikusten duzuen osasun ituna, bereziki, esango dugu, edo behintzat aurrekoetan bestelako analisi mailetan ere ipatu izan dugunean osasun ituna bera, esaten dugu pixkat ere, zer galdetuko dugu pixkat ere, ez dugulako asko ezagutzen ze puntutan dagon osasun ituna, ez dakit zuek badakizue zerbait gehiago edo zuen alderdietan osasun ituna aipatzen denean zer esaten da? Zuk esateko kasuan gehiegi nik ez dakit, batez ere jarraitu dut gaia, baina pixkat ez oso sakon, batez ere Madrileko gauzan dabil, baina nik esan beharra daukadana da gure kasuan PSE-rentzat eta hau beti izan da horrela eta bai gure hauteskunde programan eta baita ere gobernuko akordioan garbi dago guretzat osasun publikoa dala gure sistemaren muina eta aldarrikatu behar dana, ez? Eta indartu behar dana. Hor, nik ez dakit zuek, baina nire kasuan nik ez dakit ezin dute nire iritzia eman, adibidez hemen esandakoa, ez, akordio hori pribatu publikoen aldekoa, ez dut ezagutzen, egia esan. Baina nik esango nuke hori horrela bada ere, nire ustez, hor garbi utzi beharko litzateke, kasu guztietan,
pribatua publikoaren menpean dagoela, hau da, kontzertatzen danean da zerbait subsidiarioa. Gure ustez horrela izan beharko luke. Baina hau esaten dut orokorrean, ez dut ezagutzen konkretuki akordio hori nola dagoen. Bestalde, nire ustez ere utzi behar zaie lan taldei jorratzen, eta ikusi behar gaur aterako dutela zerbait, ez? Hau da, oinarrizko akordio bat, bueno, hori ikusi behar, eta hori ikusita, gure iritzia emango genuke. Bai, niri ere egiten zait, aurrikustea, gaurko bilerak zer emango duen. Dauden berrien arabera, ezer honik ez esaten, ausartuko nintzateke konsensu hori hautsia dagolako nonbait, ez? Ja eragile batzuk aurreratu dute, ez dutela bertan parte hartuko. Bueno, nik uste garrantzitsua dela gogoratzea, osasungintza publikoa eta osakidetza bera blindatzeko agindu bat bazegoela, azkenengo urteetan eta hauteskundeen ostean ere oso agerian gelditu zena, alderdi politiko guztiok ere konpromiso hartu genuen horretarako, eta gaina bazegoela lehen egon gera torturari buruz hizketan eta lurzoru komun batez jartzeari buruz, esango nuke lurzoru komun batekin abiatu genula, ez? Eta zen, Eusko Jaurlaritzak berak ere egiten duen diagnostikoan aipatzen zen, ez? Privatizazioa izan dela azkenean osasun sistema ahultzera jo duena, ez? Eta horri lotuta esango nuke, euskal sistema, osasun sistema publikoa indartzea, bai? Zerbitzua hori, baliabide publiko eta propioen bidez ematea, menpekotasuna gutxituz eta herritarra erdigunean jarriz, ez? Horiek zirela benetan hori osatzen zuten, lurzoru hori osatzen zuten aldagai nagusienak, ematen zuen hori konpartitu egiten genula, duela gutxi Bilduk ere, ikusita konsensua, adostasuna hausten ari zela, edo ahultzen ari zela, bigarren proposamen bat egin zuen, mai gainean jarriz, ez? Eta eztabaida baldin bada zer privatizatzen ari den, zer ez privatizatzen ari ote den edo ez, alderdi jeltzaleak, duela gutxi erantzun genuen, esan ez, hori gezurra dela, eta gainera beraien kidei egiten zien, hori entzuten zuten bakoitzean horri aurre egiteko, nik uste erresa dela, ez? Zehazki zerrari den externalizatzen jakin beharko genuke, enpresa pribatuekin egindako kontratuak banan berrikusi beharko liratezke, externalizazio berriak zorrotz kontrolatu beharko liratezke, eta uste dut gobernuari dagokiola baipatutako datu horiek mai gainean jartzea, konsensu hori berrosatzeko, ez? Bilduren partetik, zalantzari gabe, guk maila ez dugu utziko, jarraituko dugu lanean, baina ikusi ditugune albisterekin, esan bezala, ez du itxura handirik, hasierako konsensu horiek ja ez duelako existitzen. Maria Luisa, zuk ere esango zenuke privatizazioa ere badela ahultzearen abia puntuari? Ezin dut hori horrela hain garbi esan. Nire ustez lehen esan dut. Pribatua publikoaren menpe egon beharko luke beti. Hori oso garbi dago. Eta pentsatzen ari naiz nire eremuan hezkuntzan. Baita ere gauza bera. Nik espero dut benetan osasun sistema publikoa, osakidetza indartua ateratzea, hori da gure apustua. Baina, kontuz ikusi arte nola gauzatzen den akordio hau, baina guk espero dugu bide horretatik jungo dela. Hori da gure apustua eta garbi esan dugu behin baino gehiagotan. Barkatu pegin matiz txiki bat, ez da Bilduk esaten duela, Eusko Jaurlaritzan diagnostiak berak jasotzen zuen aldagai nagusia gure osasun sistema ahuldu duena privatizazioa izan dela. Eusko Jaurlaritzaren diagnostiak berak esaten du. Itxaron beharko du eta pazientzia izan beharko du. Osasun itunak noraino eramango gaituen, baina kontu ziurrago eta hitz egingo dugu, heltzear delako ekainak 28 bihar bertan da LGTBIQ+ arrotasunaren nazioarteko eguna, Euskal Herriko sexua askapen mugimenduak egungo testu inguruan amorru disidentea antolatzeko deia egin du, eta gehiago jakin nahian ere gurekin da Ibon Egaña, Egameko kide, egunon?
Kaixo, egunon. Bueno, ze testu ingurutan dator, 2025ko ekainako 28a. Bueno, testu inguru zatar xamarrean esango nuke, ez? Fasismoaren ideia jarri dugu horre goiburuan, eta uste dute indian beste deialdietan, ez? Eta beste taldek egindako deialdietan ere ideia hori agertzen dela, eta kezkatuta gaude, zenbait ideia, ez? Edo fasismo ditu ezagun horren barruan dauden hainbat ideia ikusten dugulako zabaltzen ari diela, ez? Mendebaldeko gobernuei begiratu ezkero, estatu batuetan, edo Erresuma Batuan gertatzen ari dian zenbait neurri, politiko, juridiko eta bar, ez? Batez ere transfobiarekin lotutakoak horren adierazgarri izan daitezke, eta baina ez hori bakarrik, ez? Ez bakarrik gobernuek edo instituzioek hartutako neurriak, baizik baita ere kezkaz ikusten dugu, zenbait ideia edo jarrera zabaltzen ari direla, ez? Iristen ari direla baita ere gertuko eremuetara, eta esan bezala segurazki hori garbien ikusten da transexualen inguruko amorruzko diskursoetan, gorrotozko diskurso eta jarreretan esate baterako, eta testu ingurua hori da, ez? Eta ez bakarrik LGTB fobiarekin lotuta, ez? Kezka handiz ikusten dugu ere azken egunetan gertatzen ari dian eraso arrazistak, ez? Eta uste dugu horrek badaukala testu inguru zabalago bat, eta beraz testu inguru horretan nahi izan dugu pixkat amorro disidentea, edo pixka bat amorro hori plazaratzearako deia egin, eta baita ere, elkartzekoa, antolatzekoa, beste eragileekin ere, ez? Esaterako, gaurko honetan hainbat edabitek, nabarmentzen dute ere Espainiar estatuan genero indarkeriaren ukazioa sustatzen duten gazten kopuruak gora egin duela, beste adibide bat ere, ez dakite Egamek nabarmentzen duenen, horre fasismoa eta ideia fasisten zabalpen hori, horren atzean zer egon daiteke? Zergaitikan ideia hauek hain itxaskorrak dira? Galdera zaila da, ez? Uste dut, gauza asko egon daitezkela, uste dut badala ere, ez dakit, ez? Sistema kapitalistak nora garamatzan, ez? Pobretzea sustatzen ari da, ez? Jendea gero eta pobretuago dago, instituzioek horren aurrean edo gobernuko horren aurrean zer eskaintzen duten izan daiteke galdera, ez? Edo zein irten bide proposatzen dituzten, ematen du, ez? Irtenbidea dela askotan poliziala edo represiboa kasu batzutan, ez? Eta orduan ez dirudi hor dagoenik, ez dakit, ez? Gizarte justo batentzat eredugarriak dian ez dakit, ideiak edo planteamenduak zabaltzeko asmo bat, ez? Uste dut arriskutsua dena den, ez dakit ez, alako titularrekin gazteengan fokoa jartzea, edo batean ez, alako alarmismoa sortzea gazteen inguruan, uste dut ez dela hori kontua, ez dela gehiago pentsatzea, gizarte eredutan bizi garen, eta horrek nora garamatzan, ez? Eta ikusten dugu, garamatzan norabide hori zein izan daiteken, eta ikusi daiteke genero indarkeriaren ukazio horretan, ikusi daiteke jarrera arrazistetan, transfoboetan, eta bar, ez? Baina esan nahi dut jarrera transfoboak ikusten ditugu baita ere, bazekit gobernuan dauden alderdien artean ere bai, ez? Beraz, uste dut hor kontu zibili behar gehala ere, nor seinalatzen dugun eta zergatik, ez? Horre testinguru honek ere bereziki ez du lagunduko demagun sexiloa edota askatasunez sexualitatea bizi nahi duenarentzat. Bai, argi dago, ez? Eta badaukagu beldur bat, ez? Atzera egin barrote dugun edo ez atzera begira jarri barrote dugun eta edo beste konformatu daukagunarekin, ez? Eta esan, edo dedikatu barrote dugun daukagun hori bestera, ez? Eta uste dugu importantea dela, pentsatzea ez dela, hasteko ez dela hau nahi genuena, ez? Hau da, aruntzago joatea dagokigula, eta dagokigula kuestionatzea sistema bera egituratzen duten oinarriak, ez? Hasita kapitalismotik, patriarkatutik, eta heterosexualitate derrigorrezko horretatik, ez? Eta uste dut oraindik ere hortik urrun gaudela, ez? Behar bada azken urtetako joera izan dela, ez? Onartzea zenbait eskubide eta
eta bueno, ba, eskubideen jabe diren sujeto hiekiko alako respetu bat sustatzea, baina uste dut badagoela lan bat egiteko, eta da, ba, sisteman oinarrian dauden indarkeria horiek bazalantzan jartzea, ez. Horre, manifestuan askatasun kontzeptua bera ere, nabarmendu duzu eta bereziki honen merkantilizazioa zer gertatzen ari da? Bueno, gertatzen ari da azkeneko hamarkadetan, ba, kapitalismoa ari dela hori ba, gure borroka norabait erabiltzen, ez? Eta ez dakit ez, ba, tratatzen LGTBI komunitatea balako merkatu nitxo bat balitz bezala, ez? Eta kezkaz ikusten dugu, ba, nola ba, askotan enpresetatik, multinazionaletatik, edo estelako enpresetatik sortu diren alako joerak instituzioak ere besten ari diren, ez? Eta hori garbi ikusi dugu adibidez, Bilboko udalarekin azkeneko garaian, ba, nola urten ba, estraineko Bilbao Bizkaia arroren bidez egin duten ba, karroza desfilea montatu, eta tradizioz egin izan dan manifestazio hori alboratu, zokoratu eta saboteatu ere neurri handi batean, ez? Eta horregatik, ba, uste dugu batzutan, ez? Ba, liberalismoak eta sustatzen duen askatasunaren ideia zalantzan jarri behartu gura, eta guk, ba, ez? Sexu askapena esaten dugunean, ez garela ari bakarrik askatasun individual bati buruz, edo ez garela ari konsumitzeko askatasunari buruz, ez? Batzutan badirudi hori dela ba, besten dena, ez? Ba, ez dakit, sustatu dezagun turismo gay-friendlya, sustatu dezagun ez dakit, euro arrosa ditu izan zaiona, ez? Konsumitzeko askatasuna, eta orduan zalantzan jartzen dugu horrek nor askatzen duen, ez? Hori norentzako da askatasuna, da norentzako da askapena, ez? Eta hor pixkat azpimarratu nahi izan dugu, ba, askapen horrek orokorra izan behar duela eta zabala izan behar duela, ez? Ezin duela izan bakarrik ba, privilegioak dituzten batzuei zuzendutako nola baiteko askatasuna, ez? Eta uste hori dela pixka bat zalantzan jarri behar duguna, ez dugulako uste basandakoa, ez? Erosteko, konsumitzeko askatasuna denik benetako askatasun bat, ez? Horrek kanpoan uzten duelako jende asko besteak beste, ez? Ba, hasita langiletatik, langile pobretuak, migranteak, arrazializatuak, eta bar luze bat, ez? Eta kanpoan uzte horretatikan ere gertatzen da, ba, komunitatearen barnean ezberdinkeriala klasismoa? Bai, nik uste bai ez, horrek, hau da, eta hori gertatu da nik uste azken urteetan, ez? Ba, pentsatu izan da, bueno, ba, ezkontzeko eskubidea duzue, beraz horrekin dena lortu duzue, orduan pentsatu daiteke, o galdetu behar duguna da horrek norentzako da aukera bat, eta norentzat ez da aukera bat, ez? Batzuentzat izan daiteke aukera bat, baina askotan horrek kanpoan uzten du jende asko, ez? Eta horra adibidez, ba, lehen aipatu dut, ez? Baina uste du transfobiarena nahiko arazo potoloa dela momentu honetan, ez? Eta ezin dela hor halako bereizketa bat egin, ez? Hori hasteko eta bestetik, ba, ez dakit, konsumoan eta kapitalean oinarritzen dan askatasun horrek noski utziko du beti kanpoan jendea, ez? Eta, bueno, horrek eragin dezake, ba, aipatutako klasismoa zuk esan duzun bezala, edo bestelako baztekit jerarkia edo zapalkuntza batzuk, ez? 2025 urte honetan ere, asko nabarmentzen da, aipatuzuna, ezkontzen hauzia, gizon emakumetatikan aragoko ezkontzak, ez dakit, deigarria ere badau, nabarmentzen da ezkontzak, baina akaso agian ere eztabaida edo eta bada ere, eta zergaitikan ezkondu ere. Bai, bueno, ez dakit bitxia da, zoain atera dela gai hau, baina uste dut ez dela momentu honetan, ba, LGTB mugimenduan mai gainean dagoen gai bat, ez? Beste arazo batzu daudela uste dut momentu honetan, beste urgentzia batzuk ere bai, ez? Eta bueno, ba, behar bada ez dela estrategikoki edo politikoki momentu honetan gairik zentralena, ez? Bai izango nuke, ba, bueno, ezkontzarena tresna baliagarria izan dela kasu batzuetan, ez? Pentsatzen dut, ba, berain seme-alabak, bera seme-alaben filiazioa ziurtatzeko ezkondu diren bikote lesbianen kasuan adibidez, ez? Edo gogoan dauzkat, ba, ez dakit, esaren krisia bizi izan duten marika bikoteak, ez? Gero ezkondu izan dutenak, eta beraintzat, ba, esan nahi bat izan duenak, ez? Baina uste dut badagoela hor pendiente dugun beste kontu bat, eta da, ba,
familiaren eredua beraz zalantzan jartzea, ez da, nola gizarteak oinarritu barrote duen familia nuklearraren ideian, bikotearen ideian, ala bestelako harremantzeko moduak eta sareak uste dut landu barritugula eta hor badagoela pendiente dagoen zerbait, ez? Besteak beste eta bueno, pixkat zaintzarekin gaiarekin lotuz, ez? Bestela uste dolako gero eta joera handia dagoela ere, zaintza lanak esate baterako familiaren edo bikotearen esku uzteko, ez? Eta nolabait horren privatizazio bat ere bultzatzeko. Aipatuko dugu ere, bihar ekimenak burutuko dituzuela Donostian zein Bilbon, nolakoak izango dira, egamen egitarauak? Bueno, Donostian behar baden gehien ezagutzen duena azalduko dizut. Aste honetan hainbat jardura izan ditugu, esate baterako asteazkenean, bai. Txago elkartearekin indarkeria polizialaren inguruko tailer bat egin genuen. Pixka bat, lehen aipatu dizuan larritasun horretatik, ez? Nola zenbait ideia fascista jarrera badauden ari diren zabaltzen, eta horietako asko poliziaren eskutik datoz, ez? Ikusten ari gara bereziki indako sarekada eta indarkeria razistetan esate baterako, eta horrek ere eragina daukalako LGTBI komunitatearen barruan, ez? Horren inguruan hausnartzen aritu ginen, baita ere pentsatzeko ze baliabide ditugun poliziaren horretatik aruntzago joateko, ez? Eta bestelako babesegrako mekanismoak bilatzeko. Zer gehiago, gaur asamblada Transmarika Boiok antolatuta kopla travestia izango da Marrum Elkartean Donostian, eta bihar, azkeneko 40 piko urteetan bezala, manifestazioa izango da bulebarretik aterata, 6:30 izango da, eta hor, hor goiburu bezala, jarri dugu Transmarei Biboiok genozidioaren eta faxismoaren aurka. Ez dagoela aipatu ez dugun kontu bat bada, eta horre guk ere azpimarratu nahi izan dugun hasieratik, testu inguru gogor horretan, ez, ziurrenik larriena momentu honetan da Palestinako genozidioa, ez, eta hor uste dut guri badagokigula ahotsa altxatzea, ez, besteak beste Israelek eta mendebaldeko zenbait instituzioak ere erabili dutelako, ez, LGTBI komunitatea, genozidio horren aitzakia, zurik eta justifikazio bezala, ez, nolabait LGTBI komunitatearen aldeariko balitz bezala Israel, ez, eta hori salatu nahi dugu, eta genozidio hori salatu baita ere. Aldarrikapen guzti horiekin handitzen gara, Ibone Gaina, Egameko kidea, mila eskargo izanetan gurean izategatik. Eskerrik asko zuei, tarte eskaintzeagatik. Zara konturatzen, iaia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik, organiko gotik, elektronikora pasatzen dira. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Aritzartola, Gabon. Kaixo, Gabon. Bide Hernando Muñoz, Inigo Etxarresistiaga. Gabon. Gabon. Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika. Hemen daukagu gurekin. Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Josuna Arrakistain, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz zaude? Osondo? Bai, egualdi honekin, eta kantu berri xateratzen, eta... Bai, ez da. Bai, zera ondo. Anari Alberdi Santesteban, Azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo. Eta gauero, 10:00 aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria, egunero, eguerdiko 12 eta 4 eta gaueko 10:00. Naiz irratia. Informazioaren aria, naiz irratia. Agurtu berri dugu Ibon Egaina eta gure analisi maila itzuliaz, Egameko aritikan tiraka,
aipatuko dugu, Euskal Herria ere ez dela salbuespen, ez dakit galde genezake ea sexu askatasunekiko ea gaur egun nabaritzen ote duzuen gainditutzaten baten ote ziren jarreren buelta edo, Markel? Bueno, nik uste igual pixka luzatuko nahi zainen. Bota duzu gakoetako bat, ez? Gainditutzat ematen genituen edo ematen ziren hainbat jardueren itzulera. Bueno, Ibonek bota du, ez? Egia azkenengo urtetan egon dela, ez? Nolabait, onartzen hasi dira edo onartu dira hainbat eskubide, bai? Respetua ere ematen zuen bilakatua zegoela politikoki zuzena denaren testuinguru honetan. Eta esango nuke, eskubideen konkistarekin gertatu ohi den bezala, edo ideia bat, konsensu politiko zabalean jartzen da, sozialean jartzen denean, askotan, lasaitu egiten garela, eta hori emantzat jotzen dugula, esan galderak palantatzen zuen bezala, bai, eskubide horiek emantzat, baina baita eskubide horien aurkako jarrerak ere gainditutzat, ez? Eta ez da horrela, erakundei dagokigu emandako aurrera pausu guzti horiek blindatzea, eskubideak blindatzea, eta horrela ere ez dugu ziurtatuko, berriro kontrakotasunik egon daitekenik. Feminismoarekin oso argi ikusi dugu, feminismoak urrats garrantzitsuak eman dituen momentuan, bai, zenolako kontramugimendua sortu den, eta hemen beste horren beste, ez? Eta uste dut badagoela erakunden aldetikan egin beharreko irakurketa bat, eta da fasismoa funtzionatu baldin badu, eta fasismoarentzat eztabaida guzti hau elikagai baldin bazaio da, nolabait jende bat sinistu duelako eskubide batzuen konkistak beste eskubide batzuen urraketak hartzen duela. Eta hori ez da inolaz ere horrela, ez? Egia da, desplazamendu batzuk eman behar dira, bai, feminismoarekin hori kasi dugu, ez? Emakumea gero eta zentralita da, gizonezkoak, batzera pausu batzuk eman behar ditu, baina eskubideekin ez da hori gertatzen, esan, baten eskubideak ez du bestearen eskubidea urratzen, bai? Baina fasismoa ideia horretatik sortu da, ez? Eta ja ez da soilik desberdin ari zaione beldurra, baizik eta ez ezagunari, ez? Eta esango nuke ez ezagun horri, bildur hori auspotuz, berriro itzultzen ari direla, Ibonek ondo esan duen bezala, krisi garai honetan azkenean bilatu behar izaten ditugulako desberdina dena, ez ezaguna dena, ez pagaburu, ez? Eta azkenean, frustrazio guztiak eta horrera jotzen ditu. Orduan, Euskal Herria niri gustatzen zaite esatea badela, ez? Oasi txiki bat, eta hemen badukagula kultura antifasista ondo errotu bat, baina horrek ez gaitu salbatzen, mundu mailan ematen ari diren, eta gure oso gertuan ematen ari diren jarrera eta joera horietaz. Bai, ados nago, eta nik gehiago esango nuke, momentu honetan gaude ikusten izugarrizko ofensiba bat, oso antolatua, ultraeskuinatik, baina era global batean, eta 3 talde daude hor nunbait dianan LGTBI taldea, emakumeak eta migranteak. Eta hori dago zeharo antolatuta. Gaur bertan irakurri dut, badagola txosten bat, Europako foro parlamentarioa eskubide sexualak direla eta txosten bat nun esaten den ultraeskuinako talde hauek izugarrizko dirutza jartzen ari direla, sare sozialetan intoxikatzen leku guztiak, eta Espainiako ultraeskuina dela Hungriarekin, Europan gehiena jartzen ari dana alde horretatik, eta Reino Unido, Frantzia, Estatu Batuak, orduan, eskubideak ez daude inoiz bermatutak, eskubideak aldarrikatu behar dira eta indartu behar dira behin eta berriro. Eta eszenatoki horretan gaude, aste honetan, LGTBI arrotasun astea dela eta kongresuan, talde sozialistak legezko proposamen bat aurkeztu zuen konbertsio terapien eta aurka.
Ze hori ere ikusten ari da Madrilen, Ayusoren gobernuak finanziatzen ari dela zenbat talde eta zenbat ekimen horren inguruan. Osea, atzera pausoa da, eske izugarrizkoa, ez? Eta, bueno, atera genuen, eta orain, bueno, beste pausoak emango dira horren inguruan, eta oso kezkagarria, eta zuk esandako gauza bat, matiz txiki bat jarriko nion. Gizonezkoak atzera pauso baino gehiago, nik esango nuke gizonezkoak eta emakumeak elkarrekin joan beharko degula. Erdigunetik esaten nuen ateratzen. Zenbat moment, bai egia da, zenbat arlotan bai atzera pauso batzuk eman beharko dira, baina nahi gustatzen zait esatea elkarrekin jo behar degula. Zalantzari gabe, bai. Oso ondo. Aipatu nahi dugu baita ere, Egamekebek ere aipatu dutela, borrokaren merkantilizazio hori, esaterako adibidetzatere jarri dute, Bilbao Bizkaia arro jaialdia, eta ez dakit, nola ikusten duzu hau ere, LGTBIQ+ borrokaren merkantilizazioa? Ez que ematen du festa bat dala, ez? Eta ez da hori, ez da festa bat, ez dakit, karnabalak edo benetan, eskubideen aldarrikapen potente bat da, hori alde batetik, eta gero, bai, zenbat momentutan, bai feminismoa, eta baita ere LGTBI mugimendua erabili da, bueno, zerbait modan dagoela, eta ikusi dugu horren kutsua, batzutan, telebistako anuntziotan eta horrela, ez? Pixkat hor jotzer, ez? Ibonek esan duen bezala, hori nitxo horiek, eta hori da, benetan, frivolizazio izugarrizkoa, eta mina handia egiten du. Batzutan telebistako iragarki bat ikusten duzu eta amaiera arte ez dakizu den talde iraultzaile batek egindako iragarkia edo banku batek, ez, eta gero kontuatzen ez, banketxe batek egindako iragarkia dela. Bai, nik uste, azkenengo urteetan lantzen ari den diskurtsoa dela hori, diskurtso oso interesgarria, dago oso lotuta lehen esaten nuenarekin. Azkenean eman diren aurrera pauso horiek eta sortu den politikoki zuzena merkatuak aktuatu baldin badu, da bazegoelako konsensu hori, ez? Egia da, merkatuaren etorrerak ere egiten duena, pitzatu eta holdu konsensu hori eta beste arazo batzuk sortu. Baina hori, merkatuak ikusten baldin badu da, bazegoelako adostasun zabal hori eta noski egiten duena da, bere interesetarako eta beraren onurarako baliatu, ez? Aipatu du, Bilboko kasua, nik uste denok ezagutzen dugula, baina Donostian ere bai, badago, ez, gay friendly, ez barkatu da, heterosexual friendly hotel bat, osea, egiten zaiolako kasu, heterosexualak ongi etorriak diren hotel bat buelta emanez, baina, iritsi gera horretara, bai? Eta bai, besterik esateko ez, nik uste badela gogo eta interesgarri bat, Madrilen ikusten hasiak onden aspaldi, Bilbon ere azkenengo urteetan, baina nortxe haukago. Goizeko 10:00 gutxitara heldu garela, ipagai zaldatuko dugu, eta ipatuko dugu, Espainiako Konstituzio Auzitegiak amnistia legeari oniritzia eman da, orain, besteak beste airean gelditzen den elementuetako bat ere badela, Carles Puigdemont. Kataluniako presidente ohiari nola aplikatuko ote zaion amnistia legea bera. Gonzalo Boye abokatuak iragarri du berehala aurkeztuko dutela babesela egitea. Garaian epaileek ez zioten amnistia legea aplikatu nahi izan Puigdemonti. Malbertsazioa legetik kanpo geratzen zela esan da. Konstituzio Auzitegiaren ebazpenarekin tarte gutxi lukete epaileek bide horri eustekoak. Que sean coherentes simplemente porque ellos han declarado que la ley es constitucional, que se enmarca dentro del ámbito no solo constitucional, sino también del derecho europeo y que por lo tanto es de aplicación. De hecho, dicen que es de obligado cumplimiento para todos los jueces. Eso entiendo, les alcanza a ellos también. Elagitearekin batera, behin-behineko neurriak eskatu ditu boiek. Puigdemonten aurkako atxiloketa agindua bertan bera ustea eskatuz. Elagitea onartu orduko Kataluniako presidente hoia etxera bidean izango dela ere aurreratu du boiek. Espainiar konstituzionalak balekoa eman dio amnistia legeari,
Eta orain, hoiek, airean gelditzen diren pieza hoiek, zer gertatuko da Carles Puigdemontekin? Zer uste duzue? Aplikatuko zaio? Hori epailen esku dago. Aplikatu beharko dute legea, baina ez dakit. Hor daukagu epaile batzuk, hobeto izenak ez ematea. Ez dakit, baina berez, Puigdemonen kasua epaileen batek aztertu beharko du, eta ikusi ze aplikazio mota edo aplikatu posiblea den, ala ez, hori ni ez naiz jurista. Baina garbi dago legeak eta garbi entzun dugu, hori orain epaitegitan dagoela, eta dagola legea bete beharra. Guazen ikustea. Epaiei galdetu beharko zaie eta Puigdemonti berari ere, bai. Ikusitakoak azkenengo urte hauetan, Euskal Ozerrengo duen berak ere, bai. Uste dut badagoela gauza oso interesgarri bat kontu guzti honetan, eta da, hitz egiten ari ginen, eskuina eta ultraeskuinaren gorakada guzti honetan, Estatu Espainiarrean gorakada hori sostengatu duen zutoin nagusietako bat, estatuaren galera, estatuaren pitzadura izan da, eta horren zutoin nagusietako bat amnistia legea bera izan da, izan da bandera bat, hainbat bandera erabili dituzte, bai, baina hori bandera nagusietako bat, eta horren inguruan, gaur arte iritsi den korronte guztia, zeinaren barruan ere kokatzen ditudan, orain arte itzen ditugun hainbat kontu, bandera hori gabe gelditu dira, ikusiko dugu zer, atzo ja entzun genitun, gutxenez Alderdi Popularraren hainbat deklarazio, Alderdi Popularrak beti egin du legeekin, balio didatenean ondo, ez didatenean balio berdin ere ondo, bai. Eta, ez dut uste, asko eragingo dienik, baina, beraien kontakizun horretan, bai, pitzadura handi bat suposatu duela honek, eta bai. Eta beti bezala, Alderdi Popularrak, ez duk esan dezun moduan, beste gauza oso latza egiten du, eta da, erakundeak, hau da, instituzioak zalantzan jarri. Eta hori oso arriskutsua da. Hor sartzen da ultraeskuina, eta sartzen du bere kuina, eta hor hasten dira gauzak apurtzen. Eta hori egiten nahi da azkeneko 3-4 urtetan etengabe. Ez naiz nizango babestuko duena Espainiar sistema juridikoa. Utziko didazue adibide praktiko bat jartzen, zein justu Felipe González Espainiar presidente hoia eta PSOEko buruzagi izandakoak ere gaizki hartu du konstituzionalaren ebazpena. Esta autoamnistía es una vergüenza, pero una vergüenza para cualquier demócrata, desde luego para cualquier demócrata del Partido Socialista, para cualquier demócrata votante o militante del Partido Socialista. Y yo les digo, si esto se consolida tal como lo ha predicho el presidente del gobierno, conmigo nunca contará nadie que haya participado en esto, que es pedirle perdón a los que han hecho la barrabasada. Nik ez ditut Suresneseko garaiak ezagutu, baina nola aldatu den Felipe González, bai, ze esango dizut, badaude pertsonai batzuk pentsatzen dutela egia borobila dutela, eta beraiek bakarrik dutela, eta González, Aznar, eta orakuloak direla, eta hitz egiten dutela, militante, kasuretan sozialista militante, behitu bani militante sozialista naiz, eta amnistiarekin zeharo ados nago, eta bere hitzetan ni ez naiz demokrata, ez dakit. Berak ikusiko du zer esaten duen, nire ustez oso penagarria da ikustea, deriba hori, eta berak, gainera berak beste amnistia bat babestu zuena, amnistia hori ekarrizun bere arazo guztikin, bere imperfekzio guztikin daukagun egoera, eta orain ukatzen du gauza bera Kataluniarako, nei hori ulergaitza egiten zait. Ni ez nahi sartuko deskalifikazio pertsonaletan, pena handia ematen dit, eta pentsatzen dut oker dagoela.
Zakit, pixkat ere ipatu duzu Aznarbera, eta pentsatu dut goiz honetan, analisi maila prestatzen, agian batzutan ez zaie kasu gehiegi egiten lehendakari izandakoi edo eta Espainiar presidente izandakoi? Bai. Azkenean garaiak aldatzen dira, politikak aldatzen dira. Zakit. Ez guztiei, batzuk aztu egiten dira. Zapatero horra saltzen da noiz behinka. Azken bolado honetan Zapatero ez dago Aznar eta Feliperen maila berdin. A ber, prensan eta hori zer, baina esango dizut gure barru, oza, alderdi sozialistaren barruan Zapatero momentu honetan da un héroe. Oza, que oso ondo ikusita dago eta oso paper ona egin du gobernu honen babesean eta presidentearen babeserako. Beste batzuk ez dute egin. Felipe Gonzalezen eraitzuliz, uste dut, bere adierazpen hauek ondo adierazten dutela, nun ataskatu zen gizon. Bai, bazan, estatuko gizon garrantzitsu bat izan da, Felipe González, ez? Alderdi sozialistak jokatu zuen paper horretan kontestu politiko jakin batean, trantsiziotik ondorengokoan, eta bueno, beti esan izan da, ez? 78ko erregimena ondo errotzeko, pertsona garrantzitsua izan zela Felipe González, eta hortxe gelditu da. Honek hori adierazten du, ez? Aztuta, berak aipatu duen bezala, ze amnistiak babestu izan dituen tarte horretan, zenbat indultu eman dituen, zenolako indultuak, tartean, edo babestu izan dituen, ez? Tartean, terrorismoari edo gali lotutako hainbat kasu ere, bai, orduan. Bueno, lehen aldikoz, bai, lege bat atera denean, non, bueno, maila handi batean arerioari, bai, bueno, keinu handiagoa egiten diena, pues ikusten dugu nola mugitzen diren hauek, ez? Kasu honetan berriro dute, uste Felipe zela mugitu, 80ko hamarkadan amaierako testu inguru hartatik, eta hortxe jarraitzen du, berak ikusiko du. Bentsen bertan utziko dugu, ostiral honetako analisi maila, eta esan barra dizuet, eskertzekoa dela zuen parte hartzea, baitare gaurkoan Xabiri, ezin izan dula, eman eskuminak Olaia eta Iñakiri. Eman guzkio. Eta eskertzekoa dena da, bereziki nolatan hemen ikusita askotan lerroburuetan ikamikak nabarmentzen ditugula, hemen askotan kontsentsuetara hiltzen zaretela, eta tono lasaita bare batean, eta hori politia izaten da bintzat. Izango da, naiz irratiko lurzoru komuna. Izango da. Hala izan bedi, eskerrik asko, eta besarkada bat. Bai, eskerrik asko zuri. Zuei. Erranen datu gauza bat, liburuan agertzen dutana. Itxasoak badu berezitasun bat, ez da bakarrik arraina dula. Dana badu espiritualitate bat, izateko manera bat. Itxasoan ez da elizarik, ez da gobernurik, ez da itxasoa, zerua. Eta hor gaude, untziaekin, biruzik hasi. Kaixo, Egoi Berategi naiz eta Euskal Arrantzalen bizimodua eta ondarea ezagutzeko bidaia batera gonbidatu nahi zaituztet. Itsasoetako gure bizipenak jaso nahi ditugu Sarea galdu aurretik. Sarea galdu aurretik. Euskal Arrantzaleen bizimoduaz eta ondareaz. Ekaineko igandetan, goizeko 9:00 albisteen ostean, Naiz irratian. 10 minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko. Musikaria. Egunero, eguerdiko 12 eta 4 eta gaueko 10. Naiz irratia. Informazioaren aria, Naiz irratia.
Goizeko 10 gutxi heldu direla, hartuko dugu gure azkeneko puntua eta nabarmenduko dugu, sorturen 8. nazio konferentziaren baitan memoria eraikuntzan sakontzen jarraitzeko, iratzarrek hitzaldi eta solasaldi ezberdinak antolatu dituela. Gaur bertarako, arratsaldeko 5:00 aurrera, Abadinoko zelaietako probalekuan, hauei buruz gehiago jakin nahian, gurekin da Iker Eizagirre, Iratzar Fundazioko kidea, egunon? Egunon. Hastapenean, Txiki eta Otegi fusilatu zituztela, Franko hiltzela 50 urte betetzen diren honetan, Elena Beloki eta Floren Ahoizek, Iraitz Mateo lankideren gidaritzapean gainera, garai hartako testuinguru politikoari erreparatuko diote. Jakin nahi dugu, nolakoa izango da solasaldi hau eta ibilbide horretan zer nabarmenduko da? Kaixo, egunon. Lehenengo solasaldi nagusi honetan, saiatuko garana izango da, Txiki eta Otegi fusilatu zituzten 50 urte betetzen dira zen honetan, jotzea, garai hartako testu ingurura, ezta? Orduan egingo duguna izango da, orduko testu ingurua aztertu eta ordutik anona ezker abertzaleak eukidaben ibilbidea edo eukidaben ibilbideari errepairatuko diogu. Zertarako, pentsateko lehenik eta behin nola oroitu behar dirazen gertaera horiek, eta bestetikan ikusteko zein irakaspen atera ditzakegun gaurko eta biharko erronkei eta helburuei erantzuteko. Bestalde ere, aipatuko dugu, beste hitzaldietako atere badela, Euskaldunaren barbarizazioa, hemen nabarmentzen da, nortasun nazional espainiarra historikoki Euskaldunarekiko aurkakotasunean eraiki dela, aipatzen da oharrean, eta zehazki, menpekotasun egoera justifikatzeko zimendu gisa ere funtzionatu dela, hori nabarmentzen da, Iñaki Egaña eta Onintza Ostolozak eskainiko dute hitzaldi hau. Ezakit, jakin nahi dugu, hemen baitan sar daitekeela, mitoak, aurreirutziak, pertsonen baitako izaeren baldintzapenak eta halako elementuak. Lehenengo, bigarren, ontsia ditzen egingo dugu, baina bigarren zati honetan saiatu gara hiru solasaldi desberdin sartzen memorian eraikuntzaren baitan, lehenengoa izango zen hau, Euskaldunaren barbarizazioarena, eta solasaldi honetan egingo duguna izango da etsaiaren begietatik memoria nola eraikia izan den ikustea. Orduan, danok entzungo genduan duela urte batzuk eta orain ere, nola demokratak eta violentoen arteko bereizketak egin izan diran, zibilizatu eta barbaren artekoak ere bai, eta zuk esan bezala, horrek guztiak balio izan dau, Euskal Herria menpekotasun egoera batean usteko, Euskalduna menpekotasun egoera batean justifikatzeko, eta hori izango da solasaldi honen ardatza. Hori bera aztertzea. Aipatuko dugu baita ere transmisioaren korapiloak izeneko hitzaldia, eta abia puntu gisa ere, galdera aski esanguratsuak ere badaude, zer egondalen lerroan, zer hitzalean, zein eragindu adinak edo generoak, ez dakite, sentitzen da, akaso ezker abertzaleren baitan, edo bizi dugun garai ez egonkor hauetan, edo generazio erreleboren bat baote dagoen? Zorionez badago, bai. Baina, hitzaldi honetan egingo duguna da, ikusi ez, azken edo askapen prozesuak, horren beste urte iraun izateko, memoria hori nola eraiki dan, ezta? Argi eta garbi garaiak aldatu dira, lehen segurazki gauza batzuk ez genitxun gaur egun bezala egiten, eta bada ariketa bat, orduko memoria nola eraikitzen zen, eta orduko memoria nola transmititzen zen ikusteko, eta orduan behar bada itzalean gelditzen zana ez errepikatzeko,
eta etorkizunean belaunaldi gazteak bai borrokara batu daitezen eta transmisio hori hobeto egin dezagun, izango da ariketa bat hori nola egin pentsatu eta aurrera begira jartzeko. Eta azkenik beste hitzaldi bat ere izango da, Euskal Kanta Errebeldea, gatazkaren soinu banda. Zakit, agian beldurra edo izan daitekea oso garai batera begiratzeko, gaurkotasuneko kantuak ere izango dira? Bueno, errepaso bat egingo dugu, ezta? Behar bada ariketa hau, ez dakit, justo azken asteetan badaukabe bai gaurkotasun berezia, Fermin Muguruzaren kontzertua izan dugu anoetan azken asteetan, eta Fermin Muguruza bera ere bada, ez, Euskal Kanta Errebelde horren, edo Euskal Kanta Errebeldearen soinu banda horren, adibide garbi bat, ezta? Eta, bueno, saiatuko garena izango da, ikusi bai baduela 50 urtetatik gaur egunera soinu banda hori nola eraiki den eta gaur egun ere nola eraikitzen ari den. Ez da izango bakarrik atzera begirako kontu bat, baizik eta gaur egungo realitatean ere zentratzen saiatuko gara. Guzti hauekin galditzen gera, Iker Izagirre, eskerrik asko errepaso honengatik. Bale, eskerrik asko zuri. Eta gure partetik joateko tenore aldu zaigularik, azken segundu hauek kantu baterako probestuko dugu. Ladilla Rusa gaurko honetan Irunen izango direla. Por la mañana, ya has apagado las 30 alarmas, coges la chaqueta, pillas el bocata, cierras el tupper de carne rebozada. Goizeko 10 dira, ongi etorri, naiz irratira entzule, azken orduko albiste dugu, Bilbon gaurko honetan etxegabetze bat gauzatu dutela, Itxaso Leon, zer dakigu, egunon? Kaixo pile egunon, tentsiuneak bizi izan dira Bilboko Aldezarreko Bidebarrieta kalean, goizeko 8:00 aurrera adingabeko alabak dituen familia bat etxetik botatzeko mehatxuari erantzuteko, azkenean etxegabetze hori gauzatu da eta 12 pertsona atxilotu dituzte. Alokabideren etxe bizitza bat da eta azetek azaldu duenez urteak zeramatzan utxik eta orain erakunde publikoak berak bota nahi ditu inolako aukerarik gabe. Ertzaintzak etxe inguru hartu du etxegabetzen aurka auzokideen borroka oihuen artean. Bultzaka saiatu dira agenteak bidea irekitzen. Ertzaintzaren 4 ibilgailu bertaratu dira, baita Bilboko Udaltzaingoaren agenteak ere. Kaltetutako familiak 3 urte daramatza etxe bizitza horretan, 3 seme-alaba dituen bikote bat da. Ez dute beste bizitokirik eta ezinezkoa zaie merkatu librean etxe bizitza bat eskuratzea euren diru sarrerekin. Azetek azpimarratu du azken asteetan norotariko urratsak eman dituela konponbide bila. Baliabideak aurkeztea, bilerak etxe biderekin eta etxe bizitzako udal arduradunekin, harremanak gizarte ekintzako teknikariekin, baina ate guztiak itxita aurkitu dituztela. Uztailaren 7an, San Francisco kalean, etxetik botatzeko mehatxupean dago beste familia bat, kasu honetan Aldundiak eskatuta. Eta goazen azkar bertan azet sindikatutik bertaratu den pertsonetako baten adierazpenak entzutera. Aleginak alegin, ez da belortu eren egoera erregularizatzea pisunetan, instituzio publikoena dan jabetza hontan, alokabidena bereziki, eta beraz, alokabide bera izan da etxegabetze saiakera hau aurrera iteko prozedura abiatu dauana.
Eta beste kontu bat, jende ugari hurbilduko da ostiral arratsalde honetan abiatuko den EHZ festivalera. Kontzertuak arberatzeko larre eta plazaguneetan kokatuko dira, lehen ñabardura aurtengo edizioan lurraren erritmoa lelo hartu duen festivala ez dela kontsumitzeko parte hartzeko baizik. Hala esan dute eta argi utzi dute 3 egunez Baxe Nafarroako herria animatuko duten musika emanaldiez gain, gai desberdinei lotutako hitzaldiak ere proposatuko dituzte larunbatean eta igandean, eztabaida txokoan orotara 12 mintzaldi. Gainera, gogora ekarri dute aurrak ere festivalera gonbidatuta daudela. 3 eguneko egitarau oparoa eskainiko du jaialdiak, Bengo, Ixakara, Fermin Muguruza, Xiberruts, hauen eta Maskak bezalako talde eta artistak igoko dira oholtza gainera asteburuan zehar. Jaialdiak argi utzi du erasoen kontrako protokoloak ezarriko direla datozen 3 egunetan zehar eta horrekin lotutako kontzientziazio eta sentsibilizazio lana burutuko dela egunotan. Hala, ez da inolako eraso ez diskriminaziorik onartuko. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Lasai ditugu ordu honetan Euskal Errepideak, beraz goazen eguraldiaren iragarpena jasotzera Iker Ibarluzearekin. Eguraldi eguzkitsu eta egonkorra nagusituko zaigu ostiral honetan, baina jada bero egiten hasia izango da bereziki lurraldearen hego isurialdean. Goizean behelaino pixka bat agertuko da barnealdeko bailaretan, baina eguzkiak oso azkar xurgatuko ditu eta segituan zeruan urdina nagusituko da eta giro eguzkitsuaz gozatu ahalko da. Eta arratsalde partean, mendi kontraren batean eta kostaldetik gertu hodei baxuren bat edo beste agertuko bada ere, zeruan urdinak nagusi izaten jarraituko du eta eguraldi eguzkitsu eta ederra nagusituko da. Haizeak goizean aldakor xamar joko du, kostaldean ego ukitutxo batekin, arratsalde eguerditik aurrera hobe esan da. Ipar haizea lurralde osora zabalduko da. Eta ego isurian bolada biziak utziko ditu, bereziki Nafarroa erdi eta egoan, temperatura minimoek bera ingo dute eta goiza desentez freskoagoa izango da, 11 eta 18 gradu bitartean errendituko dira minimoak. Maximoek aldiz gora ingo dute, baina goraka dau handiago izango da ego isurialdean eta bertan jada bero handi xamarra izango da. Kantabriar isurialdean neurriko beroa izango da, 23 eta 28 gradu bitartean errendituz. Temperatura maximoak ego isurialdean aldiz, 29 eta 30 gradu bitartean errendituko dira. Temperatura freskoenak Bizkaiko kostaldean emango dira, altuenak aldiz, herriberan. Guzti hauekin gelditzen gara. Eskerrik asko itxaso. Agurua, asteburuan. Berdin. Eta joan aurretik agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak eta ospatuko dugu. Ostirala heldu dela, Inigo Asensio eta Goiuri Ezeiza, egunon? Egunon bai. Zer moduz? Ondo esan beharko, ostirala iritsi da, baina ez dakit, gu San Juan giroan ibili gara azken aste honetan, hola pixkat hankazgorako astean, eta nik sentsazioa daukat asteazkena dela, edo ez dakit pixkat horre. Dena jarraitzen duela martxan, baina bai, ostirala da, kontzientizaten hasi beharko du. Hala, niretzat ere asteazkena da teknikoki, baina asteazkenetik ostiralera salto egingo dut, eta bueltan izango naiz heldu den asteazkenean. Matematika. Goza ederra da, beraz. Horregatik nago hainpozik, gauza dien bezala. Zelako desfasea gu gaude iragan asteazkena balitz bezala eta zu etorkizuneko asteazkenean zaudeia da. Bueno, ez, orainik ez. Heldu den asteazkenean okerra gongo naiz, seguro. Bueno, jakin nahi dugu, ea gaurko bigarren kafea nondik nora ibiliko den? Bigarren kafe betea daukagu, katiluka da. Lutxo Egiarekin ariko gara, Bira Kulturgunearen komunikatuaren inguruan, ordu batzuk, egun batzuk igarota. Ea nola dauden eta ea zer gertatu den, aztertzeko eta etorkizunerako, nola baite iraganeko bira horri heltzeko aukerarik izango gote den oraindik edo dagoeneko asumitu behar dugun, beste Bira Kulturgune bat biziko duela Bilbok eta Euskal Kulturak urrengo urteotan. Oskar Bitoriarekin ere ariko gara, Azir Karte eta Ikiriki elkarteek antolatu dutelako, astoz eta nolabait anizasun funtzionala duten artistekin egindako zirku tailerra Aiaraldera iritsiko da eta asteburu guztian zeharan ibiliko dira, haur gazte eta nerabeekin horrelako ikuskizunak egiten. Arkakusoren denboraldiko azken kolaborazioa dugu gaur, eta esan digu Goiuri gaia kaka dela. Betikoa? Kaka? Ez dakit nola egiten duen, azkenean gaia beti oinarritzen dela kaka, komun kontuak. Eskatologiko xamarra da Arkakuso. Gaur ez da desberdina izango, baina beste gai batzuk ere proposatuko dizkigu. Gauza serioagoak ere Habana podcastaren bigarren atala entzungo dugu gaur, eta eguerdirako plataforma guztietan egongo da, Naiz Irratiaren plataforma guztietan entzun gai, fikzio historikoa, oinarri erreala duen fikzio sonoro hau, Habana gaur entzungo dugu, eta gaur entzun gai izango da gure entzulentzat, eta Josune Belez Mendizabalere gurekin ariko da, baina gaur elkarrizketatuen eserlekuan kokatuko
izango dugu arte eszenikoetan dituen hainbat proiektuen inguruan berarekin aritzeko, beraz gauza asko bi ordutan osatzeko. Oso ondo, proposamen guzti hauekin gelditzen gara, mila esker. Eskerrik asko zuei. Eta gure partetik besterik ez joteko tenore aldu zaigu, ondo segi, asteburu polita izan, aio? Naiz irratia. Naiz irratian, bigarren kafea.